Beaz, hasiko gara, 127. puntuarekin, Udalbatzak 2016ko apirilaren 27an egindako aurreko ohiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena. Inork ez du aldaketa proposiziorik aurkeztu, beraz onetzitzat eman dezakegu, inork ez baldin badu zer esaten. Urrengora pasatuko ginateke beraz, Lehendakaritza eta Gizarte Zerbitzuen esparruan 128. puntuan, hauteskunde mailetako kideak izendatzeko 2016ko maiatzaren 30ean egingo den zozketaren berrezpena alkateari eskuordetzeko proposamena. Batzordearen proposamen hau da, hauteskunde mailetako kideak izendatzeko 2016ko martxoaren 30ean egingo den zozketaren berrezpena alkatetza udalburutzari eskuordetzea. Inork ez baldin badu eskatzen, bozketara pasatuko ginateke proposamenaren alde. Hau batez onetzita, beraz, aurrera juten gara. Ogasuna kontuak ekonomia sustapenak giza baliabideak hezkuntza gazteria eta euskararen esparruan 129. puntuan, gehigarrizko kreditua onesteko proposamena, Getxo Kirolak tokiko erakundeari behar duen kreditua suskitzeko diru laguntza izenduna Getxo Harriluze Arraun Kirol taldeari eman diezaion trainerua erostearren. Batzordearen proposamen hau da, honesteak gehigarrizko kreditua emateko espedientea 2016-44 zenbatekoa 40.000 euro duela udal aurrekontu partidu hauei lotuta dagoana. Bertan agertzen dire zeintzu partida diren lotuta dagozan. Álvaro González. Arratsaldeon. Álvaro González, bien. Getxoko kirol politikak ardatzen nagusi bat dauka, irabazbide asmorik elkartetan oinarritzen dena 2007tik, lankidetza planak garatzen joan gara, alegita personarik gaituenei laguntzeko eta baita kirol egokiei ere. Beste disiplina batzutan, berrikuntzetan aleginak egiten ditugun bezala kirol nautikoetan itsasoa izanik bere garapen eremua hor lankidetza beharrezkoa da. Itsasontziak berritzeko beraien jardueraren bidea direlako horrela azken 7 urteetan. Lagundu dugu piraguak erosten eta beste laguntza batzuk ere eman dira hornikuntza egiteko 40.000 eurotakoa. Ekarpen hau beraz, politika horretan kokatzen da eta Goizeko Izarrak 9 urte dauzka, bere bizitza bukatzeko zorian dago eta Getxo Arraunek Arraun eskolarako ARC birako ekipo bat behar dugu, RC1 batera igotzeko almena daukatelako. 150 arraunlari daude klub honetan eta antzeinako ontzia ja zarkitua dagoenez, subentzio egokia iruditzen zaigu. Eskerrik asko. Maite Arraiza. Boska emango diogu aurkezten den kredito gehigarri honi. Kontuan izan behar dugulako Getxo Arraunek azken urte hauetan izan duen lizentzia igoera eta egun duen arrobia. Eta honek noski taldearen behar materialak handiagotzen ditu. Egia da, traineruaren erosketarako behar den kreditua dirutza handia dela, 50.000 euro. Baina, honelako trainerua gutxienez 10 urteko bizitza dauka. Hau da, orain batean gastatuko den diru kopuru hori 10 urtetarako amortizatu da. Eta beste dozein kiroletan 10 urteetan zehar ere diru berdina edo gehiago gastatzen da. Hala ere, ezin ditugu ahaztu badirela ere Getxon, beste kirol minoritario batzuk, zeinetan behar handiak ere dituzten eta horiek ere udalaren inbertsioa izan behar dute. Bai, Eduardo Andrade. Gracias, señor alcalde. Buenas tardes a todos. Arratsaldeon, bai, Alderdi Popularretik ere proposamen horren alde egingo dugu. Traineroa erosteko proposamena aurkeztu zutenean ona iruditu zitzaigun, partekatzen dugu eta Getxo Arrauni lorpen handiak opa dizkiogu trainera berri honekin. Santiago Saiz, eskerrik asko guk Ciudadanosetik baita ere aldeko bozka emango dugu eta espero dugu Getxora arrakasta handiak ekarriko dituztela, eskerrik asko. Iñaki Amorrortu, Arratsaldeon.
guketik azpimarratu nahi dugu lehenik Getxoarri luze arraun taldearen lan bikaina, baina abstenitu egingo gara akordio proposamen honen aurren arrazoi desberdinengatik. Nagusiki ez dagoelako txostenik arrazoitzen duenik zuzeneko subentzio hau espedientean egon beharko lukete eta ez dago, beraz diru laguntzen legea ez da errespetatzen eta 2011 urtean PNV-ri dei egin zitzaion bai fiskalizazio txostenean kontuen Euskal Agentziak esan zion 59 subentzio zuzen eman zituela inolako arrazoiketa txostenik gabe eta zentzu horretan guk azpimarratu nahi dugu Getxoarri luze arraun taldeak lan bikaina egin duela poziken gaude trainera hori erostearekin eta diru hori jartzearekin, baina ezagandako arrazoiengatik ezin dugu alde bozkatu, abstenitu egingo gara. Proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos abstentzioak guk getxo. Onetsita geratzen da proposamena eta hurrengora pasatzen gara, eta 30. puntuan erosketa arduradunaren eta garbiketa arduradunaren lanpostuak aldatzeko proposamena. Idazkari jauna. Batzordearen proposamen hau da, lehenengoa, indarran dagoen lanpostuen zerrendako 5. lanpostua erosketa arduraduna deritzona aldatzea termino hauetan. Administrazio orokorreko eskalatik kentzea eta administrazio bereziko eskalari bakarrik atxikitzea. Lanpostua betetzeko exigitzen den titulazio aldatzea. Ekonomia zientzietako diplomatura izango da lanpostua betetzeko onartzen den titulazio bakarra. Lanpostua betetzeko eskatzen den 3. hizkuntza betekizunaren derrigortasun data 2000ko urtarrilaren batetik 2017ko urtarrilaren batera atzeratzea. Bigarrena, indarrean dagoen lanpostuen zerrendako 255. kodedun garbiketako arduradun lanpostuan azpitaldekoa izateko baldintza aldatzea. Hala, FEBI eta AP azpitaldei zabalduko zaie. Arduradunen berariazko osagarrien batez, besteko zenbateko egindako egoikitzapena kontutan hartua. 19.555,89 euroan finkatuko dena. Eta 2006,75 euroko zenbateko bat gehituz tarte bereziko berariazko osagarria kontutan hartuta. Eta oharren idazatian erabateko prestasuna jasotzea, bai eta lanpostu horri esleitutako 2. hizkuntza eskakizunaren derrigortasuna data 2016. otsailaren 12 izateare. Proposatutako aldaketak, ogasun ekonomia sustapen eta giza baliabideen zinegotzea 2016ko otsailaren batean eskatu zituen eta bera oinarritzat bertan agertzen dan argudioak izan ziren. Hirugarrena, alkateari ahalmena ematen zaio bere karguaren egikaritzean erabaki hau eraginkorrean betetzeko beharrezkoak diren behar adina neurri hartu alditzan. Eta laugarrena erabaki hau Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratuko da jakitera emateko. Esker. Inork ez baldin badu itxaskatzen. Bai, Arantxa Gutierrez. Bai, alde batetik esatea lehenengo lanpostuari dagokionez ez dugu lertzen bakarrik diplomatua, ekonomia zientzietako diplomatua izaten da, onartzen den nolabait titulazioa, ez? Kontuan hartuta gainera ez dela existitzen momentu honetan, baizik eta plan zaharretan, eta orain diplomatura guztiak gradu bihurtu direnean unibertsitatean. Imaginatzen dugu hori oker badala eta zuzenduko dela, orduan hori alde batetik, ez? Eta beste aldetik ere zaigu oso argi geratzen, zergatik ere badagoela aldaketa bat euskera eskakizunei dagokienez, beraz, printzipioz eta horiek argitzen ez diren bitartean edo zuzentzen ez diren bitartean guk ezin ditugu onartu bilanpostu hauen horrela gertzea. Eskerrik asko. Ignacio Uriarte. Kaixo arratsaldeon, eskerrik asko, arteona. Bueno, hemen bakarrik esan behar dela hori proposatzen diren bi aldaketak dira egokitzeko gutxik dauden bi lanpostuak. Kasu horretan aldaketa horik negoziazio mailatik pasata daude, negoziazio mailan ia aho batez onartu egin dira,
eta kasu horretan proposamena izan zen erakunde aldetik proposatu diren aldaketak hausnarketa baten atzean izan da, hausnarketa baten ondorioz, eta erabaki horiek hartu egin dira. Esan duan moduan, negozio somaiatik pasatu egin dira biak, ia hau batez, onartuak izan dira eta printzipioz mantenduko dira etorri diren moduan. Batez ere erantzuna dela, egokitu egin behar direla, bi lanpostu zehatz horiek, baude lanpostu gehiago egokitzeko eta ziurrenik ekarriko ditugu gehiago denborarekin. Printzipioz lehenengo hauek ekarri egin dituguna eta baldintza hauekin izan dira. Hori da esan behar duana. Arantxa Gutierrez. Bai, onartzen dugu zuk esan dakoa, ez? Baina diplomaturarena ez dakit hori berez ahal den, dinot ez dela existitzen. Diplomaturak momentu honetan ez dira existitzen eta diplomatura guztiak gradu bihurtu dira. Hori alde batetik, ez? Orduan behar bada hori aldaketa eta aldatu beharko da horretara, ez? Eta edo esatea diplomatura, grado eta antzekoak. Eta gero esan dugunez, egia da, hori onartu dela beste zera horre komitean edo ia hau batez esaten duzun bezala ez dugu zalantzan jartzen, baina atzeraka egiten da euskeraren dagokionez, ez? Eta nolabait ezin dugu onartu. Eskerrik asko. Eduardo Andrade. Gracias, señor alcalde. El Partido Popular. Alderdi Popularra abstenitu egingo da proposamen honetan, ados gaude plaza horiek beharrezkoa direla, baitere beste batzuk bete beharko lirateke eta lanpostuen balorazio bat beharrezkoa litzateke zai gaude, espero gaude, behingoz legegintzaldi honetan etortzea postu bakoitzaren beharrak eta beraien balorazioa eta horietarako baldintzak zehaztea. Iñaki Amorrortu. Guk aurka bozkatuko dugu arrazoi desberdinengatik. Lehenengoa da, joan den plenoan, hilabete eskaz, eztabaidatu genituen hemen aurrekontuak, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Bilduk erabaki zuten bizkar ematea beste taldeen proposamenei eta beraiena bakarrik onartzea akordio batzun arabera eta horietako batez zen udaletxeko lanpostu guztien balorazio bat egitea abenduaren 31 baino lehen eta gaur aldaketa partzial hau dakarkigute. Azpikontrata batzuk egiten dituzten dauzkaten lanpostuak berregokitzen dira atzo bertan. Zarren egoitzan ikusi genuen udalen azpikontratazio hauen nondik norakoa atzo ikusi genuen nola beste udal lanpostu bat suntzitu zen azpikontratazio baten mesedetan. Beraz, ikusten da, PNV eta Bilduren negoziaketak bukatu eta hilabetera ikusten dugu zer nolako tratu ematen dieten beraik negoziatzen duten taldei eta sindikatuekin lanak hasi baino lehen lanpostuen baloraziorako udalak ez proposatzen digu bi lanpostu hauen aldaketa onartzea. Zer gertatzen da? Lanpostuen balorazioa egin arte aldaketa partzialak ekarriko dizkigutela hilero, zenbat denbora daramate utzi postu horiek, hain urgenteak dira orain pleno honetara ekartzeko balorazioa egiteko, eta gero proposamenak dio mantenimentu eta garbiketarako arduradunearen posturako, administrazio orokorretik edo administrazio berezitik sartu daitezkela, funtzionarioen barne promozioa bultzatzeko, baina erosketetako arduradunarena, bizarbide hori jatorrian albidetzen zituena, orain kendu egin dute. Ze gertatzen da kasu honetan, sustapen profesionala ez duten nahi, eta Boloniako planak ez dira kontutan hartzen, ja diplomaturarik ez dago, graduak daude. Guketik beti egin dugu enplegu publikoen aldeko apostua. Udal honetako funtzionarioek gorantz egiteko aukera eduki dezaten eta arrazoi horiengatik aurka bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Bueno, yo pensaba que cuando
uste nuen zerbait negoziaketa amaira eramaten denean eta sindikatu guztiek batek salbu proposamenaren alde bozkatzen dutenean horrek indarren bat zeukala, baina ikusten dut batzurentzat sindikatuek esaten dutena eta instituzioaren eta sindikatuen artean negoziatzen dena bosta sola diela. Eta gukek orain esaten du ez dela errespetatzen negoziatzen dena, zuek zuen iritzia edukiko duzu, baina hau negoziatuta dago eta planteatuta eta programatua nolabait beraiekin hau. Balorazioaren gaia lehenago ere atera da, bihar bertan daukagu bilera bat, lantalde batean, balorazioetan aurrera egiteko, lanean aurrera egiteko. Eta zenbait ñabardura egiten dira hemen, lanpostuei buruz, beharrezkoak edo egokiak ikusten diren aldaketak dira, behar diren arduradunetarako, barne lehiaketaz izango da, epaimai bat egongo da, eta ikusiko da aurkezten diren titulazioak askribitutakoarekin bat datozen, hori naturala izaten da. Administrazioetan jakinda tamalez sarriegi egoten direla titulu aldaketak. Arazoriek ez genituzke edukiko, denbora gehiago iraungo balute, eta ezer gutxiago daukat esateko. Aurrera egiteko, barne antolaketan aurrera egiteko egiten diren proposamenak dira, balorazioan ere lanean jarraitzen dugu gobernu taldearen legegintzaldia akordio baten den bezala eta aurrekontua onartu duten alderdiekin ere horrela negoziatu da, baina egia da balorazioa egiteko dagoela hartutako konpromesu baten dago ona da erakunderako eta horretan ari gara lanean, beraz eztabaida gehiagorik ez. Negoziaketa prozesu hori zalantzatan jartzea uste dut beti aurka dijoala. Hemen bakoitza jakin behar duze erantzunkizun daukan, osoko bilkurak ezin dira negoziaketa hori zalantzatan jarri. Bakoitzak esan dezake nahi duena, baina erakunderako hiritarrentzat, bere langileentzat akordio onak lortzearen aurka dijoa, era honetako proposamenak zalantzatan jartzea. Iñaki Amorortu. Ez gaitu konbentzitzen inozu esan diguzunak bihar da, lehenengo bilera, lanpostuen baloraziorako, bilera horren aurretik aldaketa batzutak erzkizue ona, ez dugu ulertzen zergatik presa aldaketa hauek egiteko 2015ko apiriletik utzi jarraitzen duten postu hauetarako. Ez dakigu orain zergatik horren beste presa justu balorazioaren lanaekin hasi aurretik eta bestetik zentzugabekeriak hor daude eman diguzuen txostenean alde batetik esaten zaigu funtzionarioen promozio profesionalerako eskala zabaldu egiten da administrazio orokorretik edo beste administrazioetatik sartzeko eta beste postuan berriz horretarako bidea moztu egiten da. Ez dugu lertzen horregatik aurka bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Zuri, bozketara partzen gara, beraz, inork ez baldin boitxaskatzen gehiago, proposamenaren alde, sozialista jeltzaleak abstentzioak, Alderdi Popularra Ciudadanos kontra, guk etxo eta EH Bildu. Beraz, honetxita geratzen da proposamena. Urrengora pasten gara beraz, 131 garren puntuan 1881/2016 zenbakidun dekretuaren berri ematea, transferentziaz baliaturik aurrekontua aldarazi. Basoaren proposamen hau da, transferentzia bidezko aurrekontu aldaketaren dekretu jakintzat ematea. 1881/2016 zenbakidun dekretua, 2022 euro zenbatekoarekin, kreditu transferentzia, Alangoko babes ofizialeko etxe bizarteatik, 155 alogeran esleitzeko zozketa. Inork ez baldin badu hitza eskatzen, urrengoa pastuko inateke. Beraz, 132 garren puntuan, mozioak eta interpelazioaren esparruan sartuz, PP Udal taldeak aurkeztuko mozioa leku publikoetan wifi esartzea.
Iñaki Gamero. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko alkate jauna eta arratsalde on guztioi. Presenta el Grupo Municipal Popular para su debate en el PP udal taldeak aurkeztutako mozioa leku publikoetan wifi ezartzeari buruzkoa. Internetera sarbidea izatea azken urteotan izan dugun aldaketarik garrantzitsuenetakoa da. Zalantzarik gabe informatikaren zein komunikazioaren arloan berrikuntza iraultzailea da eta herritarrengan ondorio nabarmenak eragin ditu. Izan ere internetek beste berrikuntza batzuen artean informazioa, jakituria eta aisialdiko hainbat era eskuratzeko muchas las políticas puestas en marcha tendentes a facilitar el acceso ditugun aukerak nabarmenki handitu ditu. Administrazio publikoei dagokienez, politika asko jarri dira bian, orokorrean tresna informatikoen sarbide errazteko eta bereziki interneten aritzeko. Getxoren kasu jakinean, udal zerbitzu asko erabil daitezke gailu digitalen bitartez. Mozio honen bidez interneterako sarbidea errazten duen neurri bati buruzko eztabaida mahaira atera nahi dugu. Beti ere sustapen ekonomikoaren eta turismoaren sustapena oinarritzat hartuta. Wifi irekia duten establezimenduei buruz ari gara. Wifi teknologia aririk gabeko teknologia da, bere seinale irrati maiztasunaren bitartez igotzen da eta internetera sartzeko gehien erabiltzen den bitartekoetako bada. Administrazio publiko askok eraikin publikoetan eta espazio zabal jakinetan, arrazoi kulturalak, ekonomikoak edo turistikoak direla medio, wifi irekia jartzea erabaki dute, hau da, wifi seinalearen ekintza ratioaren barruan internetera doan sartzea ahalbidetzen dute beste askoren artean Madrid, Barcelona, Sevilla, Malaga, Gijón, Jaén, Ourense, Granada, Avilés, Burgos eta Kalbia hirietan wifi irekia duten guneak daude. Horrek onura soziala izateaz gain ekonomia eta turismoaren aldetik garrantzi handiko erakargarritasuna sortzea dakar. Getxoko udal talde popularrak ondorengo erabaki proposamena aurkezten du lehenengoa gobernuari gure udalerriak wifi irekia duten guneak ezartzeari buruzko azterlana egiteko eskatzea. Bertan, egitasmo hori abian jartzeak eragiten dituen alderdi tekniko eta ekonomikoak zein aurrekontu alderdiak ikertu beharko ditu. Bigarrena, bideragarria den kasuetan wifi sare publikoak gune egokietan ezartzea beste plaza parke eta hirigunetan, eta hirugarrena mozioa udaleko edabideetan jakinaraztea. Ikus dezakezuen bezala, mozio honekin zerbitzu publiko bat gehiago eskaini nahi dugu. Udal honen tramite gehienak internet bidez egin daitezkenez, zerbitzu hori erabilengarria bada, pertsonei zerbitzu bat ematea wifi zonetara pertsonak iritsi daitezen, udal honen gestioetan lagunduko luke eta getxo promozionatu edo sustatu alko litzateke, turismoari begira, kruzeroetan iristen diren turista horiek gure parkeetatik, auzoetatik eta zone publikoetatik erabili alko lukete. Betetzen erraza da mozio hau, ez dauka garrantzi politiko edo arazo politiko handirik onartu izateko eta horregatik planteatzen dugu. Eskerrik asko. Iñaki Amorrortu, zeharkako emendakin baten daukagu alderdi popularrari planteatzeko, banatuko dugu orain. Irakurketari ekingo dio. Eskerrik asko. Bueno, es una enmienda que Emendakin honek ez die lehentasunik ematen interes enpresarialei, eta bigarren puntua aldatzea proposatzen dugu eta honela guztia. Aztertu daitezela kokapen zehatzak,
nolabaiteko interesa dutenetan, adibidez, sustapen turistikoari begira, instalazio masibo bat kenduz Europako Parlamentuaren gomendioak bete daitezela eta prekauzio printzipioaren gatik, ingurumen Europako agentziak gomendatzen dituen neurriak errespetatu daitezela, eta horretarako neurketak egiteko gailuak ere instalatu daitezela. Zuzenketa horri alderdi popularrak erantzun, bera bakarrik erantzun diezaioke, beraz, Iñaki Gameru zuen adaitzen. Gracias, señor alcalde. Alkate jauna, bai, eskerrik asko, bai, eskerrik asko guki, Iñaki, badaude zenbait gauza onartu halko genituzkenak emendakin bezala, baina uste dugu proposatzen duzuen hau guztia, hobe dela lehenengo puntuan aztertzea non esaten dugun lehenengo txosten bat egin daitezela eta bertan sartu halko lirateke gai hauek eta alderdi tekniko, ekonomiko eta presupuestarioak aztertu ondoren, orduan bideragarritasun plan bat egin dezagula esaten duzuen bigarren puntu ordezkatzea errepikapen bat litzateke eta airean uste instalatzen denala ez eta guk nahi duguna da instalatu dadila ezkoa botaz buzkatzen diogu emendakin honi, baina bai estudioen barruan planteatzen duzuen hau aztertu dezakegu. Geratzen da, eta jarraitzen dugu eztabaidarekin, beste norbaitek, bai Iñaki Amorrotu, zurea hitza. Eskerrik asko. Pues nada. Guk ezin dugu bozkatu mozionen alde, ze proposatzen da, wifi zaren instalazio masiboa parketan, enparantza publikoetan, non umeak dauden, eta gure seme alaben osasunari begira, eta kontu zibiltzearen printzipioa den arabera ez gaude ados honekin, eskerrik asko. Arratsaldeon. Bueno, en la actualidad el ayuntamiento Gaur egun Getxoko udalak eta bere erakunde autonomoek doaneko sarrera dauka udalaren 30 puntutan eta bere eragin eremuetan, turismo bulegoan, biblioteka publikoetan, polikiroldegietan eta udal eraikin askotan kaleetan doaneko wifia jartzea mozioan eskatzen den bezala, kone badauzka muga legal eta teknikoak eta ondoren aipatuko ditu muga horiek zein diran. Gaur egun eskaini daiteke wifi libre eta doanekoa bide publikoan 256 kilobai segunduko den azpitik egon beharko luke ordea erabiltzaileko. Eta wifi sare libre bat eduki partez, denbora guztian blokeatua edukiko genuke eta ez operatiboa beraz. Aipatzen duzuen hirietan, muga hori 11 zortzik ezarrita daukate. Bestalde, egia da, erabiltzaileko gaitasuna gehitu daitekela baldin eta udalaren horrietara mugatzen baldin bada. Eta azkenik, diseinatu halko litzateke wifi sare libre bat doanekoa 256ko gaitasunaren gainetik hori autofinantziatua izango balitz komunikazioetarako erakundeak ezartzen duen bezala, baina spam publizitarioak baimendu beharko lirateke orduan. Eta hori gertatzen da, aipatu dituzen hainbat hiritan. Esan duzun bezala politikoki ez dauka mozio honek inolako arazorik, baina muga legal asko dauzka eta gaur horregatik ezartzea ez da bideragarria, horregatik abstenitu egingo gara. Eskerrik asko. Santiago Sainz. Entzun ondoren Albarori gogoratu nahiko nuke udalaren orrialde municipalean 8 puntu wifi bakarrik azaltzen direla udalaren mapan behintzat. Orduan hori eguneratu egin beharko litzateke jakiteko zein wifi puntu dauzkan udalak egiaz. Zeren webean gutxego direla esaten baitan gainera gogoratu behar da.
baitere zarean abigatuz, getxon badira 280 bat wifi puntu, eta gero gainera Euskaltel saria legoke, eta fon sarea ere laster zabalduko dena. Azalpen hori albo batera utzi eta Alderdi Popularrari erantzuna ez esan behar dut, gure iritziz denok daukagu mobilean tarifa plano bat, interneten nabigatzea albidetzen diguna, WhatsAppak ez du daturik kontsumitzen eta mugikorra batez ere horretarako erabiltzen da. Eta inork ez du erabiltzen horrenbeste wifi doaneko eduki behar izateko, beraz. Uste dut, berandu iristen zaretela mozio honetara 2000 urteen hasierako egoekiagoa da, 2005erako agian barne korreoz bidali beharko zeniokete 2005eko peperi baliagarria litzateke Madrid, Barcelona, Malaga, Jaén bezalako hiriak aipatzen dituzu eta interesgarria da egia delako, baina sartuta daude proiektu zabalago batean, 21. mendeko hirienean Smart Cityen proiektuan eta PNV-ri etxe bizitzen planean esan genien nora begiratu behartzuen Getxok. Eta Smart City horien barruan, Wi-Fia proiektu globalagoa da, eta ez zuek emozio eta rebendikatzen duzuen bezala unitatea isolatu batean kokatua. Ez zaigu nahiko eruditzen. Ez gara koala ere kontra azalduko. Eskerrik asko. Iñaki Gamero. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko alkate jauna. Harrituta geratu naiz. Uste dut argudioak bilatu dituzuela talde popularrak aurkezten zuelako. Nik ez dut ikusten arazo ez teknikorik, ez da ere argudioak, denak dira baliagarriak. Uzten du bakarrilean puntua, aztertu da dila denon nahi dugu Getxo moderno, komunikatu Smart City, mundu mailan komunikatua, eta wifi zonak proposatzen ditugunean zona libreetan, noski erabilera murriztuarekin, argudioak bilatzen dira. Ongi, guztiekin adoz, baina gu hiri askotan egon gara, batzuk gugandik oso gertukoak eta oso ondo funtzionatzen du. Guk exigitzen badugu adibidez, zenbait erroldatze errenta bez adierazpenak egin daitezela, internet bidez, administrazio publikoa eskatzen digun bezala, eta internet bidez bakarrik, guk erramienta erraztu diezaiek egu. Onartzen ditut argudioak. Santi, diozu, proposamen zaharra dela 2005koa, 2007an ekarri genuen osoko bilkura honetara 9 urte pasatu dira. Eta egia da, lehenengo aldiz planteatu genuetik orain arte, eraikin publikoetan jarri da Wi-Fia, hori da 9 urtetan eduki dugun aurrera pausoa. Baina adin txikikoentzetako sarbidearena, hau ez da guk defenditzeko tokia. Zerbitzu publiko batean jartzen baldin bada, beraiek ikusiko dute eta guraso, familia, tutore eta irakasleen kontrola. Wi-Fiaren kontrola beraiek egin dezatela guk diogu, Wi-Fi korporatibo bat nahi dugula, zerbitzu publikoetarako. Eta Wi-Fi bat batez ere Getxoren publizitatea egingo duena, bere turismoarena, bere merkataritzarena, dauzkan gauza honena, ez dugu beste komplikaziorik nahi. Ez nuen uste horren beste buelta edukizitzazkenik onelako mozio batek eskertzen ditugu. Gauzak ikasten ari gara, eskerrik asko. Sí, yo solo por matizar, Iñaki, como dice desde... Iñaki, ñabardura bat, esan bezala, 2009tik Wi-Fi jarri da,
eraikin publikoetan, bide publikoaren jartzeko aukerak ere begiratu dira, eta teknikoek esaten dute, bueno, 256 kilobaiteko muga horrekin ezartzea barrigarria dela esaten dute teknikariak. Orduan zergatik gastatu behar dugu gauza bat dirua, gero erabilera errealik izango ez duen gauza batean. Zertarako egin inbertsio bat behar bada ez da ikaragarria izango, baina ez baldin bada erabiliko guk espero dugun horretarako, uste dut alferrik botatzea dela dirua, besterik ez. Iñaki Morortu. No, bueno, una última puntualización. Bai, azken ñabardura bat. Orain, Alderdi Popularrak proposatzen ari da, plazatan eta wifia jartzea, baina munduko beste aldeetan egiten ari dena justu aurkakoa da, wifia kentzen. Alemaniako gobernuak populazioari aholkatu dio, gailu inalambrikorik ez jartzeko etxean. Salzburgon adibidez, eskoletan wifi jartzearen aurka agertu ziren, adibide batzuk baino ez. Ez dago zientifikoki frogatuta kaltegarria denek, baina prekauzio printzipioari jarraiki, guk ez diogu aldeko bozka emango mozio hori, ez zaigu zentzuzkoa iruditzen, gure seme alabak akui gisa erabiltzea, ez da? Behar bada puntu zehatz batuetan jarri daiteke, baina hola plazatan eta horrelako lekuetan modu masiboan irradiatzea, ez zaigu ondo iruditzen, mila esker. Beraz, bosketara bartzen gara. Mozioaren alde, Alderdi Popularra, abstentzioak, Jeltzalea Sozialistak guk getxo eta Ciudadanos kontra, EH Bildu, beraz, onetsita geratzen da mozioa, eta hurrengora pastzen gara. 123. puntuan PP Udal taldeak aurkeztutako mozioa, udalerriko hondartzetan segurtasun armairuak ezartzea. Raquel González, zurea hitza. Muchas gracias, alcalde. Buenas tardes a todos. Mila esker, alkate jauna, arratsalde on. Getxo hondartzen eskaintza zoragarria duen kostaldeko udalerria da. Urtero bere hondartzetara jende gehiago erakartzen duena. Laster udako denboraldi hasiko da eta hondartzak prest izan behar ditugu. Hau da, primeran prestaturik eta beharrezkoak diren zerbitzuekin herritarren zein turisten egonaldia ahalik eta atseginena izan dadin, eta itzuliko direla ziurtatzearren. Urtez urte hainbat hobekuntza eta erakargarri sartu dira. Horien artean aipatzekoak dira bandera urdina, mugikortasun mugatua duten personentzako irisgarritasuna hobetzea, amaken zerbitzua eta bar. Hori dela eta eskaintza hori osatzeko asmoz, Udal Talde Popularreko kideok egitasmo hau aurkezten dugu hondartzetan segurtasun takilak jartzeko. Espainiako kostalde gehienetan asko erabiltzen baitira eta emaitza paregabeak izan baitituzte. Guztia bezala bai takilen ereduak, bai kontzesioak 11 eratakoak izan daitezke, eta bakoitzak bere abantaiak eta desabantailak ditu. Modu asko daude takilak alokatzeko. Orduka, gunen edo tamainaren arabera, giltza duen eskumuturrekoarekin, kodearekin, takilen arduradunarekin, arduradunik gabe, estali gabeko esparruetan edo esparru estalietan, eta bar. Badaude ere, wifi zerbitzua doan eskaintzen duten takilak. Ikusten duzuenez, eskaintza amaiezina da. Horren bestez, Alderdi Popularrak udaleko arduradunek udalerriko hondartza guztietan takila kontratatzeko espedientea hasteko eskatzen dute. Getxorentzat egokien eta egiteko errazagoa den eran. Horregatik guztiagatik, Udal Talde Popularrak honako erabaki proposamen hau aurkezten dio osoko bilkurari, azter eta onets dezan. Lehenengoa, udalerriko hondartzetan gutxienez udagaraian segurtasun takila jartzeko espedientea irekitzea. Bigarrena, mozio hau udaleko hedabideetan jakinaraztea. Egia da, akordio proposamenean eskatzen dugula gutxienez hondartzetan jartzeko takila horiek udako denboraldian, baina getxon, kostalde osoan bezala, kirolari ugari urte osoan erabiltzen dituztena instalazio horiek adibidez surfa egiten dutenak. Eta uste dugu interesgarria izan daitekeela getxoztarren esku jartzea aukera hori. Takila mota asko daude, eta ziur gaude getxoren beharrekin bat etorriko den moduren bat egongo dela. Ez dugu beraz zehaztuko moduak eta horrelakoak teknikariek egin berrekoa delako kontu hori. Eta horrela, guk zerbait ezarriko bagenuen, traba bat izango litzateke beraientzat. Besterik gabe, mila esker. Beste norbaitek? Paula Mieba. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Nosotros
Guketik antzeko eskaera bat egin genuen iazko uztailaren 21ean, erregistroan idazki bat sartu genuen, gaur egun oraindik ez dugu erantzunik jaso. Egia da batzordera ez genuela eraman, baina pentsatzen genuen erantzun bat merezi genuela, eta ez genuen izan. Hori 2015ko uztailaren 21ean egin genuen. Gaur egun Alderdi Popularrak eskatzen duen gauza bera eskatzen genuen, eta eskerrak ematen dizkiogu plenora ekartzeagatik. Eta guk, segurtasun arrazoiak ere aipatzen genituen. Jendeak ondartzara juten denean, ez ditu bere gauzak zertan kotxean utzi, ezta? Horregatik, behar bada bizikletaz eta joan daiteke jendea, errazago, eta horrela, lapurreta arriskuak eta saiestu, ezta? Eta horrek ondartzetarako sarbidea erraztuko luke, erosotasunarea areagotu luke, eta bizikletak eta garraio publikoak erabiltzea bultzatuko genuke. Beraz, ados gaudela proposamen horrekin alde egingo dugu, eta erregistroan proposamenak aurkezten ditugun eta aldeekiko errespetuz, uste dugu erantzun bat eman behar litzaiekela. Behar bada beste formaltasunak behar dira, baina 10 hilabete igaro dira, eta ez dugu erantzunak izan, eta berriz ere, mila esker Alderdi Popularrari plenora ekartzeagatik emozio hau. Este norbaitek, Txef Holanda. Primero, gracias al Partido Popular. Mila esker Alderdi Popularrari hobetzeko proposamen honengatik, zue gainera oso ondartza hauek eskaintza zoragarria osatzen dutela diozue, asko gustatzen zait. Eta esaten duzue, takila hauek jartzea Espainiako ia kostalde gehienetan emaitza paregabeak eman dituela. Eta guk, lortu dugun informazioaren arabera, uste dugu ez dagoela hori oso orokortuta, ez Atlantikoan ez Mediterraneoan. Eta, Paulak esan duenaren aritik, egia esan, aipatu duzun idazki horren berririk ez dut nik. Estreneko zentzuten dut gaur. Uztailaren 21ean, dio Paula Miebak. Bide batez biai erantzungo dizuet. Esaten nuen bezala, segurtasun takila horien erabilera ez dago hain orokortua. Eta gainera, mozioan sartu duzue, niri, pixkata ausarta iruditzen zaidan gauza bat. Gure udalerriko ondartza guztietan takilak jartzeko, izapideak, kontratazioak martxan jartzeko. Eta, espediente hori abian jartzea askatzen duzue, baina, aurtengo ondartza denboraldia, datorren astean hasten da, beraz, urrengo denboraldiko utzi beharko litzateke, ez da? Izapidetze horrek gainera denbora beharko du. Beraz, pixkat gehiagizkoa iruditzen zaigu kontrataziorako espediente bat abian jartzeko eskatzea. Baina bestalde, behar bada ez dakit hortik etorditeken irtenbidea edo akordio proposamena, baina amakak eta horrelakoak esleitzen dituzten kontratazioak, esleipenak laizterra maituko dira. Behar bada, ondartzako tresneria horren lizitaziorako urrengo esleipenean, horrelako zerbait sartu daitekela. Baina ez behar bada segurtasun takilak zehazki, baizik eta, familiak ondartzera joaten direnean amakak, guzkitakoak eta horrelakoak eramaten dituzte, eta atzera eta aurrera horiekin ez zibiltzearren behar bada, nola baiteke edukiontziren bat edo jarri daiteke aukera moduan, ez da, jende horrentzat. Gero hor 1000 aukera daude, ez da, pultserarekin edo gabe, horiak edo beste koloretakoak, hor ez gira sartuko, ez da. Baina, iruditzen zaigu egokia irailetik aurrera, hori ikustea, ez da. Baina, egia esan, berriz diot, ez dugu eskari handirik jaso alderdi horretatik.
Baina, bueno, segurtasun takilak kontratatzeko, espedientea abian jartzeko eta getxoko hondartza guztitako hori ez. Eta horregatik ezezkoa emango diogu mozio honi. Baina eskerrak ala ere. Arantxa Gutierrez? Bueno, ni pasaren astean ere joan nintzen hondartzara. Eta ikusi nituen gauza batzuk behar direla. Baina justo ekainaren batean azten da hori hondartzen denboraldia tokatzen da, bueno, ez aurretik, ez? Nik imaginatu nahi dut, irailaren batean hasiko bagina nolabait kursoa prestatzen. Azten baldin bagara, irailaren batean, segurazki heltzen zaigu azaroan, eta oraindik ez dakigu ze emango ditu, ze asignaturak emango ditugun, edo, ez? Hombre, iruditzen zait ondo dagoela, ez? Olako takillak edo, ez dakit takillak edo beste zera batzuk, zenik ere pentsatzen, edo gu pentsatzen dugu, eskatu genuen duela urte batzuk, dutxa batzuk, neguan surf egiten dutenentzako, pentsatzen dugu ere neguan, egongo ondo legoke leku batzuetan tablak gordetzeko lekuak, eta hainbat gauza, ez? Eta adibidez Arrigunagan, badaukagu horre aldagelak eta horre egin daitezke gauza batzuk, ez dakit takillak edo beste era batean, ez? Dena den oso ondo eta oso politak dira Alderdi Popularrak egiten dituen infografiak. Ez bakarrik hori infografiak, eta ikusten da aprobetsatzen duela daukan software horretarako. Software. Lehen esan dut hori, wifi eta software esan dut software horretarako, ez? Orduan, badaudela, ez? Baina nolabait maiatzaren 25ean etorri ona ekainaren batean hondartza denboraldia hasten denean hondartzako betzeko proposamen batekin, pentsatzen dugu hori izango dela hurrengo denboraldiari begira edo neguari begira. Eta neguari begira baldin bada, kontuan hartu ere bai, txefo hori dutxak, surf egiten dutenentzako eta surf egiten ez dutenentzako, hemen Arrigunagan eta beste hondartzetan ere, badaude batzuk, baliente batzuk, egunero doatezenak igeri egitera hondartzara. Ordu nahientzako ere zerbitzu horiek, ez? Tablak usteko lekuak, bizikleta jitzial izateko hondartzara, ze hori ere batzuetan bizikletarekin zoaz eta ez zara ausartzen usten orgoian, ez? Bada espada. Orduan eraman nahi duzu hondartzara, ze, ez duzu begiratu nahi duzu. Orduan egia da. Begiratu behar ditugu eta hondartzak hurrengoan ez bakarri bandera urdina. Bandera urdina eta beste hainbat aipamen izateko hobekuntzak guztion artean, proposatu alditugu orain eta ea hurrengo ekainan etxeko lanak eginda harrapatzen gaituen eta ez gatozen ona maiatzaren amaieran ekainaren batean zerbait indarrean jartzeko gogoz. Eskerrik asko. Esker, beste norbaitek, bai, txefo, zurea da izan, txefo landa. Eskerrik asko Arantza, hoi egia da, bakarri tablak surflariek usteko, baizik eta uretatik pasatzeko. Bai, ez bakarrik tabla, baizik eta pertsona bera, etxera, area ez eramateko. Horri buruz bai, decía que si hay demanda, hay mucho surflari. Bai, egia da, neguan jende askok egiten duela surf, bainu denboraldia kanpo, eta egia da ez dagoela dutxarik, batez ere, erea gara joaten direnentzat, ez da. Portu Zaharrean adibidez, lehen bazen dutxa bat, orain desagertu da. Eta uste dut ez litzatekeela arazo handirik egongo, takila hauek gora bera, horrelako zerbitzuak eskaintzeko, ez da. Hondartza hau, oso urbanoa denez, asko erabiltzen da neguan ere, ez da. Lehen, ausardiaz hitz egin da. Eta, bai, egia da, hori noiz edo noiz aipatu izan dugu, eta surflari eta neguko bainulari ausart hoientzat behar bada zerbitzu batzuk jar genitzake. Hori, esan bezala, dutxa bat hartu ostean, eta are tona gutxiago etxea erapandeko moduan. Arantxa Gutierrez.
Bueno, aprobetsatuko dugu ere autobombo egiteko eta esatea dutxa horiek egon zirela EH Bilduren iniziatibaz. Gero egia da kendu zirela, baina ekarri genituela horrelako mozio bat eta gero jarri ziren. Beraz, ea berreskuratzen diren eta jartzen diren horiek eta beste zerbitzu batzuk, bai udan eta neguan ere, eskerrik asko. Paula Miba. Bai, eskerrik asko. Bueno, Txefo, uste dut ez dela ezinbestekoa beti eskari bat egotea, batzuetan eskari aurre egitea ere ondo dago. Nahi baldin badegu jendea garraio publikoa erabiltzea hondartzara joateko, ezin dugu zain egon jendeak eskatu arte. Takila horiek jartzen baldin baditugu, horrela arraztuko dugu jendea bizikletaz gehiago joatea edo autobusez. Nik uste dut batzuetan interesgarria dela aurre hartzea. Eta ez baldin bazaigu erokokia iruditzen, hondartza guztietan egokia, gutxienez erdian. Guk iaz eskatu genuen aurten ere egiteko moduan egon zedin. Izan ere, hau aspaldi egin behartzen, guk udalerri aurreratua izan nahi genuke. Ia lortzen dugun hau aurrera eramatea. Raquel González. Bueno, da para mucho las taquillas, ¿eh? Bueno, luze doa, takilen kontua. Bueno, 10 hilabeterik erantzun gabe dauden idazkiak, eta bar. Bueno, Txefok emandako espitxari erantzun egin nahi nioke. Bueno, Espainiako kostaldeak aipatu ditugu, Kataluniako, Alicantekoak, Valentziakoak, Andaluziakoak, ikusi dugu hondartza hoietan asko daudela, nahiko edatuta daudela, eta horgatik esan genuen, Espainia gehienean, ez da? Donostin, Zorriolan adibidez, horrelako takila asko daude. Jarri ditudan argazki horiek, hainbat erkidegotakoak dira. Hondartzak neguan erabiltzen direla ere aipatu da, hala da bai. Guk gutxienez udako sasoian jarri dugu, baina hobelitzateke neguan ere zabalik egotea. Eta guk, hondartza erabilera hori hartu dugu ardatz gure mozioan. Eta, kontzesioa amaitzera doala aipatu duzu, eta, erantzuten zenbat denbora behar duzuen aintzat hartuta, behar bada, ordua da lanean hasteko, ez da? Eta Bilduri. Behar bada, beste zeharkakoren bat ekarri nahiko duzue, horrela asko izango ditugu, eta denon artean honesteko moduan egongo gara. Besterik ez. Xehetasun askorekin eskatzen duzunean, gaizki, xehetasun gehiagi jarri duzulako. Xehetasunik gabe eskatzen duzunean, gaizki, teknikarien lana ez duzulako egin. Takilak nahi baldin badituzue, boska ezazue baietz, ez baldin badezue nahi, bota ezazue ez, eta eskuetatik iesi joaten bazaizue kontua, abstentziora jo dezakezue. Mi esker. Bosketara batzen gara, mozioaren alde. Alderdi Popularra, guk etxo, Ciudadanos, abstentzioak, jeltzaleak, sozialistak eta EH Bildu, beraz, onetsita geratzen da mozioa, hurrengora pasatzen gara. 124. puntuan PP udaltaldeak aurkeztuako mozioa, familiarekiko politika garatzea. Miguel Ibabe. Gracias, señor alcalde. Buenas tardes a todos. Moción de... Familiaren nazioarteko eguna 2016ko maiatzaren 15ean izan zen ezkero, Getxoko udaltalde popularrak bat egin nahi du horren garrantzitsua den eguna gogoratzeko ekitaldiarekin. Gure Getxo maitea garatzeko oinarrizkoa den instituzioari gure esker ona eta babesa adierazteko. Mozio honen bitartez hemen ordezkatutako udaltalde guztiak parte hartzea nahi dugu. Gutariko bakoitzak pentsatzen duena baina askoz gehiago bere gain hartzen duen instituzioaren alde egitearren. Familiak gaur egun ideologia guztien gainetik egon behar du, garrantzitsuena pertsonak baitira. Aurtengo nazioarteko egunaren gaia garapen iraukorraneren helburua izan da. Bizitza osasuntsua bermatzea eta ongizatea sustatzea adin guztietako pertsonentzat. Hori dela eta egun berezia den honetan, Getxoko udaltalde popularrak familiaren naiz familiako kide bakoitzaren garapen pertsonalaren aldeko neurri zehatzak aldarrikatu nahi ditu berriz ere.
Lan eta familia bizitza zein bizitza pertsonala bateratzea bezalako gai garrantzitsua, familiako kide guztiak eta gizarte guztiak kontuan izan da, guztiok baikara berdinketa horren arduradunak. Familien ahalduntzea, familiek euren bizitza proiektuak autonomiarekin eta baliabide nahikoekin zehazteko eta garatzeko gai direla ahalbidetzen duena. Gure udalerriko familia bakoitzaren kideen onura bilatzen duen erakundeen arteko koordinazioa. Gaur egun askotariko familiak daude, era desberdinez osatutakoak, eta bizitza proiektu bera osatzen jarraitzen dute. Baita euren kideen garapen pertsonalaren proiektua ere. Gu ezin gara proiektu horitatik kanpo geratu eta neurri zehatzekin babestu behar ditugu. Bidezkoagoa den zerga sistema lortzea, seme-alaba gehiago dituzten familiei eta ondorioz gizarteari ekarpen handiagoa egiten dioten familiei justizia egiteko. Erakundeen laguntzetan diru sarrera progresiboak izatea bilatzea, familiek duten seme-alaben kopuruaren araberakoak. Getxoko udaletik batzar nagusiei eskatzea Bizkaiko familia ugaritako kidei OHZ-aren obaria berreskuratzea ahalbidetzeko. Haurtzaindegien txeke bat gaitzea eta abuztuan eskolako materiala erosteko diru laguntzak abian jartzea. Getxoko alderdi popularrak uste du familia laguntzea benetako politika soziala dela. Gaur egungo gizartean lehentasuna duena. Baita euskal gizarteak zahartzeari dagokionez duen arazo erraldoian ere. Izan ere, arazo horrek hazkunde ekonomikoa baldintzatzen du eta ondorioz gure babes sistemen iraunkortasuna. Horregatik guztiagatik udal talde popularrak ondorengo erabaki proposamena aurkezten du. Lehenengoa, Getxoko osoko bilkurak egun hau dela eta Nazio Batuetako idazkari nagusiak egindako mezuarekin bat erabakitzea. Alkate jauna, Nazio Batuetako idazkaria, ados, nahi bali maduzu irakurriko dut. Nik proposamena onartzen dizut, ados, orduan irakurritzat joko dugu idatzita... Ados, irakurriko dut. Aurten, familiaren nazioarteko eguna bat dator munduko familia askorentzat asaldura eta tragedia garaia denarekin. Indarkeriazko estremismoa, derrigortutako lekualdatzearen efektuak, fenomeno meteorologiko bortitzak eta beste zeinbat arazo gainditu izanak ondorio larriak eragin ditu krisi egoeretan dauden familien osasun eta segurtasunari dagokionez. Egin batean egonkorrak diren gizarteetan ere, familiek biolentziaren, diskriminazioaren eta pobreziaren aurka borrokatzaren jarraitzen dute. 2030 agendako garapen iraunkor kementsu eta inklusiboa gauzatzeko mundu mailan egiten ditugun gure esfortzuen aurrenengo lerruan familiak daude. Bereziki, garapen iraunkorrerako 3. helburua lortzeko funtsezkoak dira Nazio Batuetako estatukide guztiek honako konpromiso hau hartu baitzuten. Adin guztietako pertsonentzat bizitza osasuntsua bermatzea eta ongizatea sustatzea. Umeek maitasuna osasunaren aldetik arreta heziketa eta bestelako oinarrizko zaintza jasotzen dituztenean aurrera egiten dute. Sentibera den erabezaroaren garaian gaztek laguntza emozionala behar dute, baita ugalketa osasunari buruzko informazio eta zerbitzuak ere. Bere buruaz beste egin duten lesbiana, gai, bisexual eta transgenero gazteen tasak biztanleriarena baino askoz altuagoak dira orokorrean. Hortaz gazte horiek babestea eta onartzea osasun publikoaren kontua da. Gizarte askotan neska eta emakumeak diskriminazio eta indarkeria erasoak jasaten dituzte familian bertan, eta horrek eragin larri eta iraunkorrak izan ditzake bere osasun eta ongizatean. Familia bizitza funtsezkoa da ere pertsona nagusien osasunari dagokionez. Izan ere, familian eta komunitatean beren ekarpenak balioesten direnean gogotsu eta osasuntsu izaten jarraitzen dute. Gobernuek familiak betetzen duen eginkizun erabakigarria babestu behar dute bere forma desberdinetan. Ugalketa osasunaren zerbitzuei sarbidea eskaini behar dute. Gurasoek haurdunaldiaren unean naiz euren familia tamaina aukeratu ahal izateko. Emakumeren osasunaren arreta eta gurasotasun baimena oinarrizkoak dira ere gurasoek euren jaioberriei bizitzan hasiera posiblerik onena eman ahal dizaieten. Gobernuei, enpresei, erakundei eta bazkideren gainerako izaintzak eskaintzea familia bizitzaren funtsezko parte badela aitortzeko eskatzen diet. Pertsona guztiek euren bizitzako uneren batean zaintza jaso behar dituzte senideen partetik eta beharra sortzen denean guztiek eskaini ahal izan beharko lituzkete zaintza horiek. Politika eta legeen bitartez familia inguruan babes eta gurasotasun positiboa sustatzeak familiei heldu baliotsu eta emankorrak izatera ailegatzen diren ume osasuntsu eta zoriontsuak heztera laguntzen die. Inoratzean ez uzteak familia bat ere atzean ez uzteak esan nahi du. Familiaren nazioarteko eguna den honako honetan, gure buruari proposa diezaiogun garapen iraunkorra sustatzea, adin guztietako familiako kideek gure munduari laguntzeko gaitasuna izateko egokia den ingurua sortuz. Bigarrena, mozioa udaleko edabideetan jakinaraztea. Mila esker. Zuri, beste norbaitek? Bai, Teresa Escalante. Mila esker, arratsalde on guztioi.
Lehenik eta behin, esan beharra dago, erakundeen funtzioa ez dela mugatzen borondate honeko adierazpenak bozkatzera. Guri proposamen hori zinikoa iruditzen zaigu. Kalitatezko proposamen kategorira igotzen ditu. Espainiako gobernura iritsi eta segituan egindako erreformak gobernu honetan pentsio sistema goitik bera desmontatu zuen. Diskriminazio biktima diren emakume eta alabei ere kalte egiten die. Hezkuntzak ere mozketa bortitzak jaso ditu eta 4,19 barne produktu gordinaren 4,19ra jaitsi da. Eta beste herrialde batzuetan 6% inguruan dago portzentaje hori. LTG kolektiboa ere aipatzen da. Osasun publiko gai gisa hartuta. Eta sexu bereko pertsonen arteko ezkontzaren legea dela eta Alderdi Popularrak kontra egin zuen. Gobernuen eginkizun gisa ikusten du, oro bat, erreprodukzio osasun zerbitzuei sarbidea ematea. Eta Alderdi Popularrak kontra bozkatu zuen alor horretako lege batean. Zaintza ere aipatzen da. Eta mendetasun legea aintzat hartu behar da. 2.000 milioitik gora egin ditu gobernuak, Espainiako gobernuak mozketan. Eta hainbat menpeko egoeran zeuden pertsona hil ziren legean egindako aldaketa horien ondorioz. Eskola materiala erosteko dirua eskatzen duzue, baina gero antzeko legeetan kontra bozkatzen duzue. Alderdi sozialistak eta Euskadiko Ezkerrak adibidez, hainbat partida areagotu ditu kontzeptu horietarako. Guretzat, errenta banaketaren alorrean, garrantzitsuak diren kontzeptu batzuk ez dira aintzat hartzen, beraz kontra egingo dugu bozka. Badirudi kanpainan sartuak gaudela ja ekainaren 26ra begira, baina gu hona gatoz, eta Alderdi Popularrari galdera bat egitera, zuzenean, Alderdi Popularrak familien aldeko neurriak proposatzen omen ditu, baina hala alda benetan hemen daukaguna. Ez da horrela, mozio honek proposatzen dituen neurriak aztertzen egon gara, eta ez dugu neurri zehaz bakar bat ere topatu. Are gehiago, mozioan bozkatzea proposatzen den puntu bakarra, Nazio Batuetako idazkari nagusiaren mezuarekin bat egitea da. Gauzak horrela, ezezkoaren bideak guzti izisten zaigu, ez dugu ezezkorik bozkatuko. Are gehiago, Nazio Batuen erakundearen adierazpen horietan, emakumeek pairatzen duten zapalkuntza salatzen da. LGTB kolektiboaren aurkako errepresioa arboiatzen da. Edota, babestu beharreko deritzogun gay eta lesbianek osatutako familia ereduen eskubideak aldarrikatzen dira. Nekez entzungu du inork Euskal Herria Bildu horren aurka egiten. Baina osoko bilkura honetan seriotasun apur bat eskatuko diogu Alderdi Popularrari. Zuen argudioetan hausnartu gabeko ideia asko botatzen dituzue, titularraren bila beti ere. Hau egin daitekela, beste egin daitekela, eta gainera ez duzue inolako lotxarik zuek ukatzen dituzuen printzipioez baliatzeko. Esaterako, fiskalitate bidezkoagoa, zuek eskatuta, zuek igo dituzue zergak, hori bai, gutxiago dutenentzako bakarrik. Eta dirudunentzat, aberatsentzat, Panamarako bidea erraztu edo barkamen fiskalak asmatuz. Bigarrenik, erakundeen laguntzen defendatzaileak, zuek, familia guretarako laguntzak, haurtzandegietarako txekeak, eskola materialerako laguntzak, bikain dago guzti hori. Baina gero, zuen Madrileko gobernuak ukatu duzuena hemen eskatzea ere. Azken finean, halako mozioak aurkeztuta, oinarri sendoagoak dituen ekinbide politikoa erakutsi behar da. Eta hori da hain zuzen ere, Getxoko Alderdi Popularrak ez duena. Ikuspegi sozialetik inongo jardunbiderik ez dauka. Eta horrexegatik abstenituko gara. Mila esker.
Susana Andoio. Mila esker. Buenas tardes a todos y a todas. Mila esker guztioi, Eskalante Andreari gogorarazi nahi nioke guk Getxo taldeak horrela duela izena, eta ez guk Podemos. Eta, bueno, errespetuagatik behinik behin, hori argitu nahi nioke. Mozio honetan, azalpen atalean, hainbat laguntza aipatzen dira. Eta, bueno, gu ez gaude ados, diru-sarrerak eta halakoak ez ditu aintzat hartzen. Laguntza horietarako sarrigidean. Kontutan eduki gabe faktore ekonomikoa bakarri seme-alaba kopurua edukiko litzateke kontuan guk Getxotik uste dugu pertsonak direla garrantzitsua pertsona guztiak beraien elkarbizitza maila edozein dela ere eta diru gutxi edukita elkarrekin bizitzeko bidea eduki dezaten. Horregatik abstenituko gara mozio honetan. Eskerrik asko. Santiago Sainz. Ciudadanosetik oso ados gaude Nazio Batuetako idazkari nagusiaren mezuarekin eta aipatu izan dugu pleno honetan beste noizbait, bestalde ez dugu harremanik ikusten arrazoiketaren eta eskabidearen artean eta ere gutxiago aurkezten duen alderdiaren ideologiaren eta Nazio Batuetako idazkariaren testuaren artean. Bi arrazoirengatik egiten dute azalpen bat, politika zehaz batzuek direla eta familia laguntzeko eta gero eskabidean ez dute bat bera ere eskatzen. Eta idazkari nagusiaren adierazpenarekin bat egite eskatzen dute. Zergatik ez bozeramale batzorde bat deitu erakunde honek mezua luzatu dezan, hori da prozedura normala, hau postureo utza da edo udalaren mekanismo ez dute ezagutzen, baina horreko aurrekontuetan zer gertatu zen ikusita ez nahu ez ere harritzen. Bigarrenik idazkari nagusiaren adierazpenari dagokionez, ez dator bat ikusten dugun bezala zuen alderdiaren ideologiarekin. Lehenengo atalak esaten du gogortu egiten dela estremismo violentoa derrigorrezko desplazamentoaren ondorio Siriako gerra eta errefuxiatuei buruz ari gara, Turkiarekin zeinatutako akordioa apoiatu zenutana eta gukek eta alderdi sozialistak aurreko plenoan ekarri zutenean mozioak honi lotuta etzen nuten aldeko botua. Eman, bigarren atalean esaten duzue jarraipen garapen jasangarria. Eta eguzkiarentzako zerga aplikatu zenuten eguzki energia hankazgoratzeko Espainian hori baldin bada garapen jasangarria, ongi gaude. Eta hirugarrenik, buru hiltze tasak LGTBI gazten artean orain bi pleno ekarri genuen guk protokolo bat LGTBI taldea babesteko geletan eta zuek kontrako botu eman zenuten. Onartuz grabaziopean 201/2008 dekretua eta guk aurkeztutako etzen utela irakurri. Hori egia da, agian ideologiagatik bozkatu zenuten. Bosgarren atalean esaten da familia bere forma anitzetan. Baita ere, oinarri funtsezkoetako bat gizarte honena familia da ardatz nagusietako bat. Eta ezkontza bidez sortu daiteke, alderdi sozialistako laguna gogoratu duen bezala zuek, lege famatu baten kontra bozkatu zenuten, auzitegi konstituzionalera eraman zenuten, esaten zenutelako gizona eta emakumea bakarrik direla, ezkontza egin dezaketenak eta argudio horretara auzitegi konstituzionalera eraman zenuten. Beraz, Nazio Batuetako idazkari nagusiaren adierazpena zuen partiduaren ideologiarekin ezatorla bat, eta seigarren atalean esaten da pertsona guztiek familiaren zainketa egin behar dutela momentuaren batean. Pensio txikiak ematen dizkie zuenez gure adinekoei edo
menpekotasunaren arazoak edo 1.000 pertsona eta gehiago hil dira 2012tik estatuaren dirulaguntza zai, eta hau ez diotenik, baizik gizarte zerbitzuen gerenten elkarteak eta 7. atalean, idazkari nagusiak esaten du seme-alaba osasuntsu eta zoriontsuak adin heldutasunera osasuntsu iritsi daitezen eta bar, baina bertu bezalako lege batekin Pink Floyden kanta gogora arazten digutena eta 3 unibertsitate hezkuntzan hori baldin bada gure seme-alabei baliabideak ematea ongi gaude. Beste gauza bat da lan erreforma, enplegu prekarioa eta langabezia ekarri dutenak non gazteak ez diren kabitzen gutxi zar daitezke lan munduan. Are gehiago zuen ministra batek esan zuen mobilidad exterior deitu zion fenomeno horri 1,5 milioi gaztek utzi behar izan dute gure herrialdea, lanik ezin dutelako aurketu. Eta Alderdi Popularraren eskuetan daukaten etorkizuna ez da bat ere pozgarria, eta horregatik uste dugu mozio hau ez daukala zentzurik. Eta hala eta guztiz, nazio batuetako idazkari nagusioaren adierazpenarekin bat gatoz, eskerrik asko. Koldo Iturbe. Arratsalde on guztioi. Nik ez dut hasiko hauteskunde kanpaina momentu honetan erekitzaile batetan egin nahi dute nire interbentzioa eta aurreko batetan ere eztabaidatu genuen familiarekiko politikaren inguruan, martxoaren 22an. Zilegia da berriz ere eztabaida hau ekartzea gaurko osoko bilkurara, baina gure ustez, eta beste batzuetan egin dugun moduan, Nazio Batuetako idazkari orokorraren adierazpen honekin, beste adierazpen instituzional batzuekin egin dugun moduan egin daiteke. Hau da, bozeramaileen batzordea deitu, bertan eztabaidatu testua, eta bertan guztion artean adierazpen hori adostu, onartu eta adieraztera eman. Hori litzateke gure ustez biderik egokiena. Mozioaren ere zilegia da, baina uste dugu egokiagoa dela beste bide hori. Eta nahi diote Miguel Ibaberi gogorarazi aurreko pleno batetan, urte honetako otsailaren 24ko plenoan adierazi zidana beste gauza baten inguruan, beste gai baten inguruan, eta mozioen trafikoari buruz, berak aipatzen zidan azkenean, Miguel Ibabe agradece a Koldo Iturbe que haya encendido el espíritu de la moción y cree que hay que dejar de presentar mociones generales y volver a las mociones del semáforo, aceras, etc. Horren hildotik bakarrik eta modu eraikitzailean baita ere koherentzia apurtzu bat eskatzea eta behar dan lekura bideratzea mozio hau. Beste alde batetik naiz eta ados egon idazkari orokorrak, Nazio Batuetako idazkari orokoak esaten duenarekin adierazpen honetan, ezin gaitezke ados egon zuek aipatzen dituzuen edo horra agertzen diren neurri batzuekin, eta horregaitik beraz abstenitu egingo gara. Azkenik bakarrik gogoratu, ez dut aurreko pleno hartan egin nuen interbentzio guztia osorik adieraziko, familiaren hildoren inguruan, Eusko Jaurlaritzak, lehendakariaren bitartez, familia eta haurtzaro estrategiaren lerro nagusiak azaldu zituela Gasteizen, urte honetako martxoaren 19an. Horrela, 2020 urtetik aurrera, Jaurlaritzak 200 milioi euro gehiago bideratu nahi ditu urtero familia eta haurtzaro politika sozialetarako, gaur egun bideratzen denaz aparte. Helburua, erakunde arteko estrategia bat gauzatzea da, egonkorra eta zabala, familien eta haurtzaroaren aldeko herri itun baten bitartez, eragile guztiekin, bai alor pribatuan, bai publikoan, erakundeak, alderdi politikoak, eragile sozialak eta hirugarren sektorea gaia jorratzeko ibilbide horria omen da. Guztionegaitik, gu ere honetan lanean ari garelako. Eta guztionegaitik abstenitu egingo gara. Eskerrik asko.
Mi esker, Miguel Ibabe, zure haitza. Eskerrik asko alkate jauna. Gauza asko dago esateko, bitxia da nola mozio bat ekartzen dugun elkartasun bat bilatu nahirik, orain bilabete familiari buruzko mozio bat ekarri genuen, eta esan zitzaigun atzerakoiak ginela, gure familia eredua etzela jakiten zeintzen, batzu zoologikoa zitzegin zuten, eta orain bilabete, familia errenta estandarizatua zitzegin genuen, eta gukek erretiratu duen mozioan, laugarren puntuan, familia errenta estandarizatua zitzegiten du, beste izen batzukin, esaten du, familiakideen eta errenta mailaren arabera zerga ezartzearen aipatzen du. Laugarren puntuan, Bildu barkatu, Susanari esan, gu getxokoari mozio ondo irakurtzeko, zeren mozio honetan, azalpenetan, errenta horretaz hitz egiten dugulako. Familiakideen irabazien araberako zergena. Eta Koldori esan, ni farolaren mozioaren aldekoa naizela, espaloiarena, kalearena, kaleko hiritarrarena, eta aterki bat beharko genuke familiarentzat. Hemen mundu guztia balio kanpora ateratzen ditu, eta zuek esaten duzu zer egiten duen Eusko Jaurlaritzak oso ongi dago, baita ere familia errenta estandarizatu hori aplikatzen zuen, orain bilabete plenoan onartu etzena. Eta gure mozio eta politika kalekoa da familiarena, espaloikoa, auzokoarena. Eta alkateak joan den plenoan esan zuenaren bidetik ere badakarkigu mozioa, alegia esku bat luzatzea, talde guztion artean akordioak lortzeko eta mozioaren hasieran esaten da, garbi gera dadin. Mozio honen bidez, bilatzen dugu udal talde guztien implikazioa, bakoitzak uste duenetik aruntzago joateko familiak gaur egun ideologia den gainetik egon behar du garrantzitsuena beti pertsonak direlako. Mozio bat beraz, marko bat, non neurri zehatzak aplikatu esaten diguzue neurri zehatzik ez dagoela eta asko daude jarrita mozio honetan. Fiskalitate ekitatiboago bat, batzar nagusiei ibiaren kontu eskatzea urtzaindegierak materiala erosteko laguntzak noski, denak dira, neurri zehatzak, proposamen zehatzak, eta Santiago zuk egiten diguzuna da, etengabe, petituna, ez petituna, hemen marko bat nahi dugu, eta ez besterik, ez ikusi ezer arrarorik ezeren atzean Bildu dio elektoralismoa dela, kanpainan gaudela, titularra bilatzen ditugula. Ez, abia puntu bat bilatzen dugu, eta horren gainean eraiki guztion artean familiak laguntzeko getxon. Ez gara senatoreak, ez gaude diputatuen kongresuan berministroz egiten eta berzu zauden bezala. Ez, getxon gaude eta gure hiritarren alde egin behar dugu. Eta gure mozioa beraz, apia puntu bat zen hemendik aurrera sortzeko familiarentzako laguntza neurriak. Familia edozein dela ere, familia peperentzat edozein dela ere, melegiak markatzen duena, txefo ez dugu zoologiko eta egiten, orain hilabete batzuk egiten genuen bezala eta koldo hemendik abiatuz, farola eta barretarako neurri zehatzak bilatzea. Kalean, auzotarrentzako laguntzak. Txefolanda.
gauza bat argitzeko. Nik erantzunion orain 2 plenotako mozioari. Eta mozio hartan nik ez nuen zoologikoetaz hitz egin. Erabili nuen foru dekretuetan azaltzen den hitza. Espazio gutxian animali asko daudenean nukleo zoologikoa deitzen zaio. Zeren kontzeptu kuantitatibo bat erabiltzearren. Eta aktan jasota egongo da aldez aurretik barkamena eskatu nuen inor gaizki ulerturik eduki etzezan. Ez nuen zoologikoaz hitz egin, baizik plenora eduki nuen legalki araututa dagoen kontzeptua, nukle zoologikoa. Zenbat seme alaba gehiago dauzkan, gehiago den ekarpena egiten du, baina nukleo zoologikoa esan nuen, ez zoologikoa. Garbi gera da dira. Bozketara partzen gara orduan, mozioaren alde, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak, jeltzaleak, guk getxo EH Bildu, kontra, sozialistak. Beraz, honetsita geratzen da mozioa. Eta urrengora pasatzen gara, nik uste dut Alderdi Popularren aldetik ez direla kexa asko mahai gainean jarri behar, ze orain arte ateatzen ari dira mozio guztiak, ez dakite. Bueno, aurrera jongo bera. 125. puntuan PP Udal taldeak aurkeztutako mozioa, zeliakoen alde egiteko kanpaina getxo gluten gabea sentsibilizatu naiz. Iñaki Gamero. Gracias, señor alcalde. Moción del Partido Popular de Guecho sobre la campaña de apoyo a los celíacos y a la sensibilización de un Guecho sin gluten. La celiaquía es una enfermedad que se caracteriza por la intolerancia al gluten. Este se encuentra en las semillas de trigo, cebada, centeno, etc. La ingestión, aunque sea de pequeñas cantidades, puede producir lesiones en las vellosidades intestinales y desarrollar otras patologías. Se estima que aproximadamente el 1% de la población puede padecer esta enfermedad y ser celíaco. Y resulta que el mejor tratamiento, la mejor medicina, la única medicina para el celíaco es la dieta sin gluten. Llevar esta dieta supone tener un conocimiento y práctica en el consumo de los alimentos. Los celíacos y sus familias, cuando les diagnostican esta intolerancia, al principio puede ser complicado seguirla, pero se termina aprendiendo y poco a poco lo consiguen llevando una vida totalmente normal y sin problemas. Como hemos indicado, la única medicina que existe es la dieta libre de gluten. No se cura o se trata con medicinas que te podría recetar Osakidetza. Esta enfermedad se trata con el seguimiento de dicha dieta sin gluten. Por desgracia, llevar una alimentación de este tipo supone para el celíaco y su familia un mayor coste en los productos alimenticios. De media puede suponer entre 1.500 y 2.400 euros por persona afectada. Desde el Grupo Municipal Popular de Guecho no entenderíamos que ninguno de nuestros vecinos y vecinas pueda no llevar esta pauta alimenticia por carecer de recursos. Y a mayor abundamiento no queremos ni debemos permitir que, por no disponer de ellos, no se adquieran productos básicos en la alimentación de cualquier persona, como pueda ser el pan, pasta, galletas, por ejemplo, las no aptas para celíacos. Y sería más doloroso que especialmente los niños y niñas se puedan ver afectados por ellos. Esto no lo podríamos permitir. Además de lo anterior, queremos desde el Ayuntamiento que se realice una campaña de concienciación para nuestros comercios y hosteleros que les ayude a tener una mejor información sobre la elaboración y etiquetado de sus productos a la hora de poder ser comprados en un comercio o a la hora de poder ser consumidos en los locales de hostelería. Este mayor conocimiento de la celiaquía les va a hacer más competitivos y atrayentes a la hora de poder vender sus productos. Por ello, también apelamos a la profesionalidad y buen hacer de nuestros hosteleros y comerciantes para que principalmente conozcan, se informen e impliquen en elaborar y garantizar productos libres sin gluten. Queremos que Guecho sea un municipio referente en comercio y gastronomía para los celíacos, especialmente para los propios guechotarras, pero también que sea atractivo para todas aquellas personas que nos puedan visitar. De hecho, existen muchas guías donde se anuncian comercios y restaurantes donde se puede disfrutar de productos y platos elaborados libres de gluten. Por todo ello, el Grupo Municipal Popular de Guecho realiza la siguiente propuesta de acuerdo. Primero,
que se cree una ayuda específica a nuestros vecinos y vecinas celíacas de Guecho, a fin de poder hacer frente a esos mayores gastos que supone mantener una dieta libre de gluten. Segundo, que se inste a la Diputación Foral para que se cree una deducción por compra de productos alimentarios sin gluten a las personas o familias afectadas. Y tercero, que se realice por el Ayuntamiento una campaña Guecho libre de gluten, donde se informe y conciencie a los comerciantes y hosteleros sobre elaboración y etiquetado de productos aptos para celíacos y se muestre a Guecho como un municipio sensibilizado por esta problemática y a la vez atractivo para que sea visitado y pruebe nuestros productos y nuestra gastronomía. Y cuarta, que se informe de esta moción en los medios de comunicación municipales. Nada, creo que decimos todo en la moción. Partiendo que tenemos un municipio muy atractivo, pues conocer, saber, informarse y... perdón. Barkatu. Bai, baina ez du amaitu, oraindik. Bai. Ese es jarraitu. No, todavía no ha acabado con la presentación de su moción, por tanto, cuando acabe, tiene usted la oportunidad. Jarraitu. Gracias, Santiago. Gracias, señor alcalde. Nada, simplemente, brevemente, decir que el poder sensibilizar a la población en general sobre el problema... Herritarrak sensibilizatzea zeliakiaren arazoaz, alegia zeliakok ez garenok bestei buruz bat eta gehiago ezagutu, orduan eta hobe izango da zeliakoentzat eta bereien onerako izango da. Tamalez, ez dago botikarik errezetatu daitekenik eta esan bezala, botika bakarra elikagaiak zaintzea da. Eta baliabiderik gabeek ezingo lukete jarraitu. Ez dugu eskatzen subentzio unibertsal bat. Noski, pertsona bakoitzaren errenten arabera eskatzen dugu, eta aukera bat izan daiteke baitere gure udalarentzat, berria izan daitekelako, eta gure merkatariei eta ostalaritzari informazio emanez besterik gabe. Mozioan esan dako, eskerrik asko. Bai, Santiago Sainz, Ciudadanosen aldetik, antzean ez badago zeharkako proposamen bat, zuzenketa bat, barkatu. Es lo mismo que el nuestro. Interpretazio zerbitzunentzako kopiaren bat edo? Ez daukazu. Ez da idazkarientzako ez oso ekarri. Bai? Igual idazkarientzako bideratu dezakegu interpretazio zerbitzuari, mesedez? Bai, markatu. Bai, esker. Hasta aquí es igual, hace lo que hace. Bai, ekingo diogu irakurtzeari ekingo diogu aurre. Eskerrik asko. Propuesta de acuerdo. Primero, que se creen... Akordio proposamena. Laguntza bereziak gure... Sí, por favor. Ez daukate? Interpretatu egoki, lasaiago pixkateko. Bai. Primero, que se cree una... Lehenik laguntza bereziak gure hiritar zeliakoentzat Getxon aurre egin diezaieten gastu handiago horiei glutenik gabeko dieta bat eduki dezaten. Bigarrenik, foru aldundiari eskatzea deduzio bat sortu dadila eragindako familia edo pertsonentzat produktu alimentizioengatik. Kanpaina bat glutenik gabeko getxo baten alde, merkatari eta ostalaritzakoentzat, etiketatu eta prestatu ditzaten zeliakoentzako gai diren produktuak eta getxoztarrak sensibilizatzea arazo honen aurrean erakargarriagoak izan daitezen bisitarientzat eta gure produktu eta gastronomia dastatu dezaten. Laugarrena, mozionen berri ematea komunikabidei, bosgarrena, laguntza osoa eta elkartasuna udalaren aldetik, gaixo zeliako familiarte, elkarte eta beste eragileentzat. Seigarrena, jarduerak engaratzea
zeliakiaren gaixotasunaren berri emateko getxoztarrei udalak gainera bultzatzea urtero maiatzaren 27an ospakizuna zeliakoen nazioarteko eguna, elkarbizitza eta heziketa jarduerekin. 7. Ezaugarri ofizial bat sustatzea, identifikatzeko erraz, kanpoan produktu zeliakoak saltzen dituzten tokiak. 8. Heziketa eskaintzan sartzea hitzaldi zail bat berri emateko zeliakiaz. 9. Gazteen eremuak espazio bat uztea astero, Bilamontekoa adibidez, zeliakoen Euskadiko elkarteari, beraien ekitaldietarako eta 10. Sare sozial eta komunikabideetan kanpaina bat egitea, gaixo zeliako familia elkarte guztietara iristeko, paziente hauek janditzaketen elikagaien berri emateko. Eskerrik asko. Popularri dagokio, zeharkako zuzenketa horri erantzuna emateko baietza edo ezetza. Sí, la vamos a admitir, aunque la enmienda que nos presenta se repiten los puntos por nosotros señalados en la moción, todo lo que sea mejorar. Guk esandako puntuak errepikatzen diren arren, bazentzu honetan esandako guztia, ados, onartzen dugu emendakina. Arabera geratzen da, zuzenketa honen testuaren arabera geratzen da, eta horretaz eztabaidatuko dugu hemendik aurrera. Igor Rodríguez, ez da, ezer esateagatik, eske guk beste zeharkako badokagu, eta gainera ez dauka inolako kontraesanik oain onartutako zeharkakoarekin, eta itxaropetsu gaude, lehen Rakele gonbidatu gaitu olako zeharkakoetan gauzak adosteko, beraz, manatuko dizuet. Eskatzen dugu. Bai, mesedez interpretazio zerbitzuko ekartzeko aukera badeko zue aurreko zeharkako ekarri dezakezue idazkariari emateko? Bai. Aurrekoa. Bai, esker. Igor Rodríguez, irakurtzearekin goi horre, zure da hitza. Zeliakoei laguntzea ez dagokio soilik udalei. Espainiar estatuko gobernuak zerikusia handia du gai horretan. Bera baita, elikagaien beza... Parkatu, Igon. Jeltzaleak ez daukatela testua edo nun dago, hor dago, ekarri mesedez. Bai, orain bai. Bera baita, elikagaien beza ezartzen duena eta bera delako txarto ditutako kopagoa ezarri duena. Aurreko gaitik, zeliakoei laguntza emateko mozioari 3 puntu gaineratu nahi dizkiogu. Lehen, 4., 5. eta 6. zienak oain ez dakizen bate garrena izango lirateke, baina... Esaten diate pixka eta estiroago joteko. Bale, orain, lehen 4., 5. eta 6. puntuak gehitzen genituen, oain, Ciudadanosen zeharkakoaren ondoren ez dakizen zenbat izango lirateke, baina bukaeran jartzeko puntuak izango lirateke. Beraz, gehigarria izango litzateke lehenengo puntua, esango luke, Getxoko osoko bilkura Espainiar estatuko PPek giratzen duen gobernuari zuzentzen zaio, egun zeliakoek kontsumitu behar duten elikagaiek pairatzen duten beza murriztu dezan, eta egungo 121-etik 124 alda dezan. Eskari hau helarazteko alkateak gutuna igorriko die Mariano Rajoy eta Osasun Ministroari batzarronetako akordioa gehituz. Urrengo puntualitzateke, Getxoko osoko bilkurak Espainiar estatuko PPek zuzentzen duen gobernuari eskatzen dio guztiz bidegabea den botiken berrordainketa, gaizki deitutako kopagoa alegia, berehala ezabatu dezan, botiken gaineko gainordainek beti eragiten dietelako pertsona aulenei eta zeliakoen tratamenduan ere eragina zuzena izan dezakelako. Honen berri emateko alkatea zuzenduko zaio Mariano Rajoy eta Osasun Ministroari gutunez eskaria eginez eta batzar honetako akordioa gehituz. Eta gehitzeko azken puntualitzateke, zeliakoen kolektibo ez gain, elikaduren ondoriozko beste edozen intolerantzia pairatzen duten kolektiboek ere neurri hauen onurak jaso ahal izango dituzte. Eskerrik asko.
Beraz, beste zuzenketa bat eta Alderdi Popularrari dagokio erantzun ematea. Iñaki Gamero. Gracias, señor alcalde. Gracias, Ibon, por plantearnos. Mila esker, alkate jauna, mila esker Ibon, zuzenketa hau planteatzagatik, baina nola esango nizuke, bai, eskertzen dizut, baina ezin dizut benetan eskertu. Zuk, onartezina den emendakin bat aurkeztu duzu, eta hori ez da bidezkoa zeliakoen kolektiboentzat. Rajoiri eta Rajoiren ministroi nahi duzuena esan dizaiokezue, baina ez da hemen sartu behar berrordainketaz eta horrelako eztabaidatan. Eta aurkeztea emendakin bat, zuzenketa bat, gero, ez dadin onartu izan, ez da bidezkoa. Guk eskatu dugu beza jeistea eta Europar Batasunean gainera ark baitaka eskumena. Eta jarraituko dugu eskatzen. Eskerrak beraz, baina eskertu gabe zuen zuzenketa, baina ez dugu nartzen, mi esker. Horrela geratzen da mozioa, jarraitzen dugu eztabaidarekin. Koldo Iturbe. Arratsalde on berriz. Bueno, hasteko habéis dado en el clavo. EH Bildu, habéis dado en el clavo. EH Bildu, bete-betean joduz. Arrazoi nagusien hau da. Alde batetik hori, gero emango dute gure azalpena, eta gero beste alde batetik, Ciudadanosek egiten duen zeharkako enmendakin honi, gazteria zerbitzuak ni dakidanez, ez dauka inungo lokalik inori lagatzeko, kulturak bai, eta kirolak bai, eta ez dago inungo arazorik, herri honetako edozein elkartek eskatzeko lekuren bat, bere egunerokoak edo ordu batzuetan leku hori erabili alizateko. Ez dakizeta datorren Kelarea Juventud, como por ejemplo Ceda Villamonte, porque no tiene nada que ver con Villamonte, pero bueno. Honetatik aparte, nik gure jarrera azalduko dugu, ezezkoa izango da gure bozka, eta atzetik aurrera egingo dut. Empezaré por el punto tercero, en el que se habla de una campaña Getxo libre de gluten. Hirugarren puntutik hasiko naiz. Glutenik gabeko getxo kanpaina. Behar bada, Alderdi Popularrak ez ditu ezagutzen, herrian egiten diren hainbat gauza. Adibidez, establezimenduei babesa ematen ari garela, adibidez, alergenuen identifikazioari dagokionez, eta laguntza personalizatu ematen da, eskutitzak berrikusten dira, eta arauak betetzeko laguntza ematen da. Ikastaro espezifiko bat ere egin zen araudi horren edadura azaltzeko. Tresnak, adibideak eta horrelakoak jarri genituen establezimenduen esku. Hori guztia arauak 126/2015 araudiak ezartzen duen bezala. Ostalaritzan alergenuen kontrolerako araua da hori, eta hor azaltzen da enbasatu gabeko elikagaiei buruz eman beharreko informazioaren nondinerakoak, eta elikagaien informazioari buruzko errege dekretuaren nondik norakoak ere aztertzen dira, eta errege dekretu hori bete alizateko tresnak eta informazioak ematen dira. Eta ikastaro hori establezimendu edo turismo establezimenduei eskaini zitzaien, ostalaritzakoak eta turismo alorrekoak esan bezala. Bertaratuta egin beharrekoa, 4 ordukoa, doanekoa, maiatzaren 17an egin zen, eta 2016ko azken hiruhilekoan beste antzeko ikastaro bat egiteko asmoa dugu. Orain bigarren galderari erantzungo diot. Foru Aldundiari eskatzen diozue kenkari bat ezartzeko gluten zeliakoen kolektibori laguntzeko. Eta Euskadiko zeliakoen eta Bizkaiko Foru Aldundiaren artean bada hitzarmen bat, eta hitzarmen horren helburua da diru laguntza bat ematea aurrekontu zuzkiduraren arabera zertarako, eta glutenik gabeko
dietak eramateak berekin dakarren gain kostu hori arintzea. Beraz, laguntza badago. Bizkaiko Foru Aldundiak badu laguntza bat zentzu horretan, aurten emana. Eta hasierarekin amaituko dut. Eta hor, EH Bilduk bere zuzenketan, onartu ez den zuzenketa horretan, egiten zuen ekarpenari helduta. Ez da Espainiako Estatuaren arazo bat, izpide dugun fenomeno hori lotuta. Eta laguntza hori zeliakoi bakarrik benbertzai edo beste alergenoekin arazoan dituztenekin? Koherentea alda getxon hori eskatzea eta ez estatuko gainerako lekuetan. Uste dut ez dela udal eskumen bat osasun laguntza ematea. Baina are urrunago joango naiz. Izan ere, Zeliako Elkarteen Federazioaren webgunean sartu naiz eta besteak beste, audio. Beren lehen helburua dela Espainiako Osasun Ministerioak laguntza motaren bat onartzea. Espainiak beste herrialdeen adibidea jarraitzea nahi lukete. 30 herrialde aipatzen dituzte adibide gisa. Baina hemen Espainian ez dugu ezer, izan ere ez dago batere laguntzarik. 375.000 sinadura jaso dituzte eta sinadura horiei Alfonso Alonso Osasun Ministroak ez die jaraunik egin. Alderdi Sozialistak egindako IVA jaitsiera proposamenaren aurrean, zeliakoen arazoarei lotuta, egindakoa ez dute erantzunik eman, ez dute inolako beherapenik onartu elikagai hoiei dagokienez. Eta webgune horretan jasota daude oro bat badiren eta ez diren laguntzak. Lehen atala, estatuko laguntzak, ez dago alakorik. Bigarren atala, autonomia mailakoak. Extremaduran, Nafarroan eta Euskadin. Eta espreski aipatzen du Bizkaiko Foru Aldundia. Beraz, erantzun horien aurrean, eta uste dut zentzuzkoak direla, uste dut Alderdi Popularrak mozio hau atzera bota behar lukela, erretiratu inberko lukela. Mila esker. Ibon Rodríguez. Eskerrik asko alkazela una. Alderdi Popularreko ordezkariak esan du gu aurkeztu dugula zeharkakoa ez onartua izateko eta hori ezagia. Baina egia da aurkeztu dugula zeharkakoa jakinda ez zutela onartuko. Erreza delako bestei gauzak eskatzea, baina askoz ere zailago egiten zaielako etxe barruan gauzak eskatzea. Eta batez ere, bagenekin ez zutela onartuko Madrilek agintzen duelako, eta hori da horretarako etortzen dinako. Getxostarrentako lana egingo duzuela esaten duzue, baina gero ekintzek behin eta berriro argi uzten dute hori ez dela horrela. Eta mozio batzuek edo gehienak errefusatzen dituzue ez esaten dutenagatik, baizik eta nork esaten duenagatik, eta horregaitik ez duzu ere gure zeharkoakoa onartu. Zenik galdetuko nizueke, zeliakoekiko sentsibilitatea saldu? Ados. Udal laguntzak? Ados. Zeliakoen aldeko kanpaina? Ados. Foru Aldundiari gauzak eskatzea? Ados. Baina zergaitik ez estatuari ez eskatu? Zergaitik eskatu diezaiokegu Foru Aldundiari, baina estatuari ezin diezaiokegu ezer ez eskatu. Argi dago. Estatuan zuek gobernatzen duzuelako eta gainontzeko elkarteetan ez. Beraz, bakarrik bilatzen dituzue hori. Baina, zenbaki batzuk emango dizkizuet. Beza jeitsiko bagen ditu 121-etik 104, horrek izango litzateke 117ko jeitsiera, baina azken presioan 114. Zeuek emandako zenbakien arabera, 2005 eta 2004 arteko gainkostua daukala. Horren laguntzaren kostua urtekoa izango litzateke 210 edo familie jasoko zuten obaria izango litzateke 210 eta 326 eurotako laguntza. Beraz, ez guk aurkeztu dugu zeharkakoa onartua izan dadin, jakinda zeuek etzen dutela onartuko. Baina baita ere ez dugulako zalantzan jartzen gaixo batzuekiko azaltzen duzuen sentsibilitatea, baina zuen sentsibilitatea mugatu da beti ere, eta Madriletik igorritako agenduen menpe askotan.
Etxenuten sentsibilitate berdina azaldu, hepatitis C jotako gaixoek guregan jozutenean laguntza eske. Hoiek, ez zuten merezi zuen elkartasuna, ez da konpromisoa. Agian getxon gutxiago zirelako, agian boska gutxiago ematen dituztelako, edo agian ingurukoak ez zirelako. Eta zuen sentsibilitate estrenatu berri hori aprobetxatuz jarri nahi izan dugu zeharkakoa, baina ez duzue onartu. Zalantzan egon gara, baietza emon, ala ezetxa emon. Zezuek kontrakoa pentsatu barren, ideiak onak direnean, baietza ematen diogu, berdin dio nork plazaratzen dituen. Kasu honetan ere egia esateko, onartzen dugu udalak laguntzak eman ditzakela, baina bestaldetik ere eskatzen dituzen gauza batzuk egun indarrean daude, eta gero ez dugu lertzen zergaitik ez duzue hortik haratago eskatu nahi, zergaitik ez duzue demagogia gainditu nahi, baina batez be hor ezaretelako oso eroso sentitzen. Beraz, zalantza hori argitu dugu eta momentu sostenitu egingo gara. Eskerrik asko. Teresa Escalante. Bueno, argudioak ez errepikatzearren EAJak eta EH Bilduk aurkeztu dituzten argudioekin, bueno, ados gaude, baina, bueno, aurten otsailean egindako akordio ez gain, 100.000 euroko diru laguntza ematen zen horren bidez, kenkari eta obari hoiez gain, behar bada beste bide batzuk ere aztertu daitezke. Behar bada laguntza horiek beste erakunde batzuetatik osatu daitezke, baina guri atentzioa eman digu mozio hau ostalaritzan eta turismoan ardaztea. Bueno, hemen eskatzen dena da glutenik gabeko produktuak eskaintzea. Eta atentzio eman digu hain zuzen ere, Alderdi Popularrak urtarrian esaten zuen inolaz ere zutela onartuko, ostalaritzai gonbita egitea, iturriko ura betetako txarroak erabiltzea. Eta guk adibidez, koherentzia falta eta irizpideen koherentzia falta aurkitzen diegu Alderdi Popularren mozio batzuei. Guk getxok abstentziora joko du mozio honetan, zen lehen esan dugun bezala ez gaude ados udalak eta diputazioak ez bailituzke diru sarrerak aintzat hartzen ez dituen diru laguntzak bultzatu behar. Behar bada, estatuko gobernuak egin dezake, beza jeitsi. Araudia sobera dago elikagaien etiketak eta horrelakoak nolakoak izan behar duten arautzeko. Guk ez dugu horrez gain besterik egin behar. Gluten, laktosa eta beste hainbat alergeno ere. Mila esker. Iñaki Gamero. Iñaki Gamero. Mila esker, alkate jauna. Nik errespetuz esango dut, ez jakinak ausardia dakar, eta horiek, alakoetan oinarritu egin behar da. Hogi, xeatu, pakete batek 40 zentimo balio dute, eta zeliakoen kasuan 2 euro. Moldeko hogi arruntak, euro eta erdi edo antzeko kostua du. Zeliako batentzat 4 euro, galleta pakete bat, euro bat, zeliako batentzat 3 eurotik behera edo 4 erditik behera zaila da, adibidez, umeentzako oinarrizko elikagaiez ari naiz. Eta bi kasuetan, adibidez, hogi birrinduaren kasuan, euro erdia edo 4 euroko kostua izan, beza bat bera da. Eta beraz, ondorioak handiagoak dira zeliakoentzat. Zeliakoei laguntzea oso erraza da.
dieta hori egiteko moduan egon daitezen laguntzea da. Eta hori, bueno, renta estandarizatu aintzat hartuta egiten dugu, noski. Eta uste dugu kolektibo horri eman dakizkioken laguntza guztiak, ongietorriak behar lutekela. Baina, minusbaliaren bitartez, elbarritasunaren bitartez, ez, ze haiek ez daukate alakorik. Egin behar duten gauza bakarra da dieta bat jarraitu. Neurriak, bai, badugu ikastaro horren berri, eta gainera, hain zuzen ere, guk mozio aurkeztutakoan. Ongitorria izan da dila, ondo hartzen dugu. Badugu 2016an egin den hitzarmen horren berri, baina hitzarmen hori ez da 2016koa, 2015ean ere egontzan diru laguntza bat, 100.000 eurokoa. Eta alderdi popularrak aurkezutako mozio baten ondorioz etorria. Beraz, ezagutzen dugu, ondo ezagutu ere. Udalean eskatzen dugu, adibidez, egunotan, elikagaien bankuan produktua jasotzen dira, baina zeliakoentzat ere produktuen eskari handiago dago elikagaien bankuan. Eta ez dago kontzientziaziorik zentzu horretan. Horregatik, eskatzen dugu hemen, baita senatuan ere, baita Europar batzordean ere, haiek baitute eskumena. Alor guztietan eskatuko dugu, baina guk kenkari bat eskatzen dugunean, eskatzen dugu hitzarmen bidez urtero hornidurarik egongo den edo ez. Gracias, señor alcalde. Acabo, sin más. Yo creo que entre todos tenemos que apoyarlo. Amaitzera noa, bai. Uste dut denok babestu behar genukela, bai. Eta noski ezagutzen nuen hitzarmen hori, bai. 2014an lortutakoa. Teresa Escalante. Teresa Escalante, bai, nik obariak eta kenkariak aipatu ditut, baina nik zeliakiak berekin dakartzan gaixotasunak nituen gogoan, gaixotasun autoinmuneak, eta ez bakarrik zeliakiari berari buruz. Beste gaixotasun autoimmune horiei buruz ari nintzen. Koldo Iturbe? Todavía me quedo más perplejo. Are harrituago geratzen ez, diru laguntza hori ezagutzen bazenuen eta zuen ekimen baten ondorio bada, zergatik eskatzen duzu orduan mozioan? Ez dut ulertzen. Gutxien eskentzezue hortik. Gainerako guztia eztabaidagarria izan daiteke, baina hori zuen ekimena balin bada eta ezaguna balin bazenuten zergatik eskatzen duzu ez dut ulertzen. Bestalde, gure elkartasun osoa adierazten nahi diegu gaixotasun hori duten jendearen alde. Egin dezakegun guztia egiteko prest, ikastaro hau, beste bat, foru aldundiko diru laguntzak, edo diru laguntzaiek areagotu etorkizunean, jakina badugu gaixotasun hau duen jendeak dituen zailtasunen berri. Baina ezin dugu hilero udal eskumenetatik gaixotasun berri baten aldeko diru laguntza bat onartzen hasi. Zuek 4 urtez egon zarete gobernuan Espainian eta harren erregutu dizuete beza jeisteko eta ez duzu egin, ez da getxoko arazo bat. Udaleko eskumenaz gaindi dagoen kontu bada, 375.000 sinadura jaso dituzte eta benetan adeitasunez getxora etortzea, hau eskatzera, estatuan ez denean ezer egin eta esaten den bakarra da, osasun ministroak esan bezala, hori da berari esaten diotela, ez digute, ez gaituzte aintzat hartzen. Eta ministroak dio aztertu beharra dagoela esaten du. Eta 4 urtean ez duten neurri bakar bat ere hartu.
Iñaki Gamero, azkenengo Sí, txanda. rápidamente por contestarle, pues adelante también allí. Bueno, aurrera, beraz, orduan Espainiako gobernuan, egon dira senatuan proposamenik, haiek dute eskumena, nik, bueno, esparru guztietan egiten dute eskaera. Adibidez, zerbitzu sozialei dagokienez, norbaitek diru laguntza bat eska dezake elikagaiak erosteko behar duelako. Eta, Koldok, bai, ezaguna dugu hitzarmen hori, baina hitzarmen hori, 1.000 euroko hitzarmen hori, zeliakoen elkarte barruan dauden pertsonei mugatuta dago, eta guk hortik kanpora dauden pertsonei ere zabaldu nahi genioke. Ni zeliakoen elkarteko parte naiz, eta nik landu dut egon naiz hitzarmen horren lanetan, eta guk ikusi genuen bere garaian lanketa horretan etzela bidezkoa zeliakoen elkartera mugatzea. Eta elkarte horretatik kanpora dauden pertsonei bai ematen zaie, baina hondarrak besterik ez zaizkie geratzen. Siento decirte, Iñaki, creo que no conoces el convenio. Bainaki sentitzen dut, baina badirudi ez duzula hitzarmen hori ezagutzen. Ze esaten du, 184 bideratuko zaiela Euskal Herriko Zeliakon elkarteko gaixoei eta gainerakoa elkarte horren kide ez direnei. Beraz, bi kolektiboi zuzentzen zaie hitzarmen hori. Elkarte horretakoak direnei eta ez direnei. Bai, kontzeptuak argitzearren, besterik ez. Rodríguez. Nik aipamen labur bat egin nahi duz, ezke Iñaki entzuten egon naz, eta ez dut ulertzen oraindik, are gutxi hau zergaitik ez duen onartu zeharkakoa. Bezaren eredua jarri du, klaro, elikagai batzuen produkzioa volumenaren arabera garestiagoa da ez. Beza garestiagoa diren elikagai horietan beza jaisten baldin bada, merkeagoak izango dira. Eta batean esan du, gobernu espainolari ere gauzak eskatu diezaiokegu. Baina justo guk hori proposatu diogu eta zetxa bota du. Horren hori ez dut ulertzen eta horregatik mantenduko gara horretan. Baina bukatu aurretik lehen pasatu zaidan aipamen bat egin nahiko nuke, zelen hemen egonda tirabiga bat izenen araberakin, eta egia da guk eta ez da guk Podemos, eta gu gara EH Bildu, eta ez gara Bildu. Dinot, aurretik batzuk guztiek gogorran izan dezaten. Eskerrik asko. Beraz, amaitu itxat eman dezakegu eztabaida eta bosketara pasatuko ginateke, inork ez baldin badutxa askatzen. Beraz, mozioaren alde, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak, EH Bildu, guk getxo, kontra, jeltzaleak eta sozialistak. Beraz, bertan bera geratzen da mozioa, eta hurrengora pasatzen gara. 137. puntuan EH Bildu udaltaldeak orzoko mozioa, dispertsio politikaren eta urruntziaren desaktibazioa. Maite Arraiza. Mozioa etxerat elkartearen izenean aurkezten dugu. Dagoeneko 27 urte luze dira Espainiar eta Frantses gobernuek euskal presoak era sistematiko eta orokor batean bere lurretan zehar dispertsiorako politikari hasiera eman ziotela. Arrazoi politikoei erantzuten dien neurri honek oinazea sortzen dio ez soilik kondena betetzen ari den presoari, baizik eta era zuzen batean eragiten die senide eta lagunei ere. Praktikan beharrezkoa ez den zigor bada. Senideek euren borondatearen kontra egiten dituzte bidaiak dira. Preso diren euren senideekin komunikatu eta bizita eskubidearen ariketa egiteko soilik egindako bidaiak baitira. Gaixo diren presoekin eta adinduekin batera, egoera hau gehien sufritzen dutenak adin txikiko umeak dira. Milaka kilometrori aurre egin behar diete asteburu batean bere gurasoetako bat edo biak bisitatzeko. Eskola aste gogor baten ostean, hurrengorako atseden hartzeko aukera ari gabe ere. Baldintza hauek euren gurasoak bisitatzeko eskubidea oztopatzen dute. Are gehiago, era egokian atseden hartzea ekiditen dute eta euren biziak arriskuan jartzen dituzte horren desplazamenduak luzeak egin behar izaterakoan.
Urruntze eta sakabanaketa politiko honek zentzurik ez bazuen eta eragiten dien presoen errotzean lagundu ez badu, kontrakoa baizik hurbileko eta senideak zigortu ditu. Etaren erabateko etetearen osteko aro berri honetan ez du inolako zentzurik denboran luzatzea. Honegatik, udalbatzarrak honako akordioa onar dezan eskatzen dugu. Getxoko udalbatzarrak dispertsio politikaren eta urruntzearen desaktibazioa eskatzen du. Ez baitu soilik preso dagoen pertsona kaltetzen, baizik eta bere senideak oinaze gehitu batera kondenatzen ditu. Getxoko udalbatzak bertako presoen jarraipen bat egiteko konpromiso hartzen du, bereziki eta arreta handiagoaz adin txikiko seme-alabak dituztenei. Eta hirugarrenik, honako akordioa Espainiako zein Frantziako gobernuei jakinaraziko zaie. Esker. Beste norbaitek. Kodo Iturbe. Bai, guk kasu honetan abstenitu egingo gara, baina gure jarrera, gure posizio politikoa adierazi nahi dugu argi izan garelako beti, eta horrela egingo dut. Presoen urruntze eta dispertsio politiko zigorren birgiltzarteratze helburuaren aurkakoa gara, eta ez du betetzen espetxean lege oinar organiko orokorreko 12. artikulua. Zehazten duena, zigortuen deserrotze soziala ekiditeko beharra. Preso ez gain, politika horren ondorioak modu zuzenean jasaten dituen kolektiboa presoen familiena da. Salatu egiten dugu da egin dugu beti baita ere, bereziki presoen senide eta gertukoei ezartzen zaien zigor injustoa, urruntze politikak eta bere ondorio gogorrenak, adibidez trafiko istripuek eragindakoak. Humanitate printzipioa izatera dei egiten du eta Espainiar gobernuari eskatzen diogu artikulatu dezala presoak hurbiltzeko politika bat. Helburu nagusia da presoen familiei askatzea urruntzeak eragindako karga ekonomikotik, giza kargatik eta arriskuetatik. Espainiar gobernuari baita ere eskatu diogu behin eta berriro garatu dezala espetxe politika bat espetxe erreglamenduaren 4. artikuluan jasotako eskubideen betetze aktiboan oinarrituta egongo dena. Esan bezala, abstentzioa emango diogu mozio honi, ez 39. puntuan azaltzen den dispertsioaren inguruko beste mozio horretan, diferentzia dago kasu honetan, oraindik ere legebiltzarrean legezbesteko proposamen bat dagoela onartzeke, ez dana eztabaidatu, eta guk kasu honetan zuzen lotzen dugu hitzeman legezko bidea eta zuzen bidean proposamenarekin lehendakariaren baketa bizikidatza planarekin bat egiten dituzten programekin. Horregatik abstenitu egingo gara kasu honetan. Eskerrik asko. Beste norbait? Susana de Cos, zurea hitza. Bueno, a ver. Arratsaldeon guztioi. Badirudi EH Bildutik bi mozio aurkezten direla antzeko leitmotifarekin. Espetxe politikak kezkatzen ditu, talde armatuko partaide izateagatik kondena betetzen ari diren presoekin. Uste dugu hau ez dela neurri horiek baloratzen hasteko leku egokia, baina uste duguna da pertsona horiek betetzen ari diren zigorra delitu baten ondoriozkoa dela eta epai baten ondorengoa. Uste dugu gizartean errotzea ez dela zigor horien lehentasunetako bat. Guk uste dugu reinsertzioa dela helburua gizartean beriz sar daitezen. Bestalde, etaren zuzendaritzak bere presoen gainean duen kontrola mugatzea ere badu helburu.
Hala, neurri honen bidez eta beste neurri batzuen bidez, terrorista hauek etatik desbinkulatzen amaitzea lortu dugu eta espetxe onurak hartzea. Mozioan familiakoen sufrimentua aipatzen da eta ez dakit egia esan nondik hasi ere. Ez dut zalantzan jartzen kartzeletan preso dituzten familia artekoak dituztenek sufritzen dutanik. Batez ere amagaren guztiok badakigu zemin izan dezakegun seme-alaba bat gaizki dagoenean. Guk uste dugu bizitza eskubidea beste guztien gainetik dagoela eta maite dugun bat galtzea, hiltzaile baten eskutan galtzea, baino min handiagorik ez dugu pentsatzen. Izan ere, badaude seme-alabak euren ama edo aita ezagutzeko aukerarik ere izan ez dutenak. Eta ez gera, hitz egiten ari azken 27 urtez, askoz lehenago hasi zen sufrimendu hori. Eta inor gutxi akordatu da, halako zamastunarekin aurrera egin behar duten adin txikiko oiez. Eta amaitzeko galdera bat egingo dut. Ez dut gogoan etaren behin betiko amaierari buruz. Arma entregatzeaz edo hainbat kontu argitzeke daude oraindik. Argi dago beraz alderdi popularrak ez duela mozio honetan eskatzen diren puntu bakar bat ere alde bozkatuko. Santiago Sainz? Eskerrik asko Alketarina. Beti gauza bera, ekartzen duguzue osoko bilkura guztietara. Ez dakit, zareten ekatzen. Gainera esaten duzue dispertsioa arrazoi politikoei erantzuten duela. Igual terrorismaren auka borrokatzeko arrazoia da. Gainera etak oraindik ez du bere armak entregatu, ez da disolbatu ere. Sufrimenduari buruz hitz egiten duzue. Konkretuki terroristen familiena. Baina ez dute zer entzuten biktimen familien sufrimenduari buruz. Konkretuki hilerrira joan egin behar duten bakoitzean. Desde Ciudadanos queremos recalcar que Ciudadanos taldetik esan nahi dugu estatuaren kontrako borroka armatua galdu egin duela eta orain errelatuaren kontakizunaren batalla ere galdu egingo duela. Baina hor ezin dugu utzik egin, beraz, mozio honen kontra bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Guken presoen dispersio politikaren kontra gaude, dagozkien eskubideen alde gaude, eta eskubide urraketen kontra eta dispersioa gainera zigor gehitu bat eta familientzat, baina plenoak daramatzagu gai hau entzuten eta beste bide batetik jo beharko litzateke, adibidez balioetan ezitzean. Plenoetara behin eta berriz ekartzea, non hartzen diren erabakiak simbolikoak diren, ezin da hau bezalako gai batean sakondu guken, beti giza eskubideen aldea azaldu gara. Behin gehiagotan errepikatzen dugu eta azpimarratzen dugu pertsona batzuen eta besteen arteko eskubideetan ez dela bereizketarik egin behar. Gure eskubideetarako behar dugun puntu komuna ez dugu uste hau denik. Elkarrizketa, errelatoa, elkarren arteko ulermenera jo behar da, eta ez beti mozioak ekartzera plenoetan, bakarrik balio duelako bakoitzaren diskurso politikoa gogoratzeko. Aurrera egiteko bideak onartu beharko lirateke, horregatik gu abstenitu egingo gara, eskerrik asko. Teresa Escalante. Behin gehiagotan, Euskadiko Alderdi Sozialistaren jarrera adierazi nahi dugu,
hemen eskatzen den etaren presoen aitortza eskatzen du. Hori lehenengo ezker abertzaleak egin beharko luke bere kontu ematea erakundeetan beraiei eskatu behar zaizkie elkitaren bidez ze helburu politiko lortu dituzten. Eta guri ez dagokigu aginte judizialetik erabakitako neurriak, nahiz eta batzutan ulergaitzak izan, eta lege betekizunaren bidetik hartu diren neurrien kontra. Maite Arraiza. Bueno, EH Bildun ez gara inoiz pertsonen eskubideak defendatzeaz nekatuko, eta presoak ere errespetatu beharreko eskubideak dituzte. Mozio honetan gutxieneko bat eskatzen dugu, legezkotasuna betetzea eta ez areagotzea zigorra. Dispertsioak ez duelako bakarrik presoak kaltetzen, bere senideak sufrimendu gehitu batera kondenatzen dituelako, bereziki kasu honetan ekarri deguna adin txikiko seme alabak. Azken hauek bai dira dispertsio politika gehien pairatzen dutenak. Munduan eman diren prozesu politiko desberdinetan bezala, Euskal Herrian ere preso politikoen errealitateari konponbidea eman behar zaio eta konponbide politikoaren baitan presoak ere parte izan behar dute. Ziklo bat behin betiko zitsi eta etorkizunean aske egingo gaituen ziklo berria indarrez irekitzeko eta horretarako dispertsio politiken eta urruntzearekin amaitu behar dugu. Honekin ez dugu inolaz ere zalantzan ipintzen bestelako minak, baina bestelako min desberdinak ere badirela gogorarazi nahi dugu. Eta bereziki umeak pairatzen dutena, sakabanak eta medio. Eta presoak kartzelan egoteagatik bakarrik kendu ezin daitezkeen eskubideak izaten jarraitzen dutela. Bai eurek eta baita bere senideek ere. Beraz, bozketara pasatzen gara. Mozioaren alde, EH Bildu, abstentzioak, jeltzaleak eta guk etxo kontra, Alderdi Popularra, Alderdi Sozialista eta Ciudadanos, beraz bertan bera geratzen mozioa eta hurrengora pasatzen gara. 138. puntuan EH Bildu udaltaldeak aurkeztuako mozioa, Roma aretan herri galdeketa egitearen alde. Bai, Iturralde, zurea daitzen. Bai, zerri asko. Erromoko nagusien etxeko leku aldatzearen arira, auzoan sortu den ezinegona eskutezina da. Badira hilabeteak Erromoko auzokideak antolatzen hasi zirela trasladorik egonez egin. Ordutik ona, 11 ekimen burutu izan dituzte eta bolo-bolo dabilen gaia da nagusien etxearena. Tamalez, auzoan sortzen ari den tentsioa gero eta handiagoa da, eta horren lekuko izaten ari da nagusien etxeko zuzendaritza kontseilua. Azken kontseiluan, eztabaida dialektikoa berotzen hasi zenean, bertan parte hartzen duen udal langile bat, kontseiluko kide batengana modu onartezinean zuzendu egin zen, ura mehatxatuz. Gertakari horiek, kide honen salaketa poliziala eragin dute, eta zoritxarrez jasotakoak auzokideen haserrea areagotu egin du. Gai honek, Erromareetan sortu duen oposizioa ikusita, eztabaida eta herritarren parte hartzea sustatzea talde politiko guztion zeregina da. Horregatik, Euskal Herria Bilduk honako proposamena egiten du gaia desblokeatu eta adostasun handienarekin erabaki bat hartzeko. Romareetan galdeketa egitea. Euskadiko toki erakundeei buruzko apirilaren 7ko 2/2016 legeak bere 81. artikuluan sektoreko edo lurralde eremu mugatuetako galdeketak burutzeko aukera aurreikusi egiten du bere 3. atalean. Gure ustez, Romareetako auzokide orori dagokio gai honen inguruan duen iritzia azaltzea 2 arrazoi nagusiengatik. Batetik, oraindik jubilatu ez direnak etorkizun hurbilean nagusien etxeko erabiltzaile izan daitezkelako. Eta bestetik, nagusien etxea kokatua dagoen erekin multzoa historikoa delako. Beraz, 2 erabaki nagusi dira gure ustez hartu behar direnak. Lehenengoa, nagusien etxea kulturetxe berrira leku aldatzea edota dagokion tokian mantentzea. Eta bigarrenik, nagusien etxea egun kokatua dagoen erekin multzoari dagokion babesa eman eta mantentzea edota ura eraistea. Euskal Herria Bilduren asmoa gai hau maiatzaren 18ko lehendakaritza eta gizarte zerbitzutako batzorde informatiboan eztabaidatzea zen. Gaiari buruzko eskumena duen batzordean, afera seriotasunez landu nahi genuen eta akordioa lortu gainerako talde politikoekin.
Ariketa demokratikoa mahai gainean jarri eta parte hartze filosofia muturrera eraman nahi genuen hitzetatik ekintzetara igaroz. Zoritxarrez, baina, hau ezen posible izan, Euskal Alderdi Jeltzalea, PSE eta Alderdi Popularrak haien bozkak batu zituztelako proposamenaren eztabaida eragozteko. Horregaitik guztiagatik, mozio hau aurkeztea baino beste biderik ez dugu izan, herri partaidetza eslogan izateari utzi eta errealitate bihurtzeko. Aurreko guztiarengatik, Getxoko udalbatzari honako akordio proposamena luzatu nahi diogu. Puntu bakarra da. Getxoko udalak, mozio honen azalpenean adierazitako terminoetan, Romo areetan galdeketa egin ahal izateko beharrezko tramiteak hasiko ditu lehendakaritza eta gizarte zerbitzutako batzordean. Esker. Beste norbaitek. Eduardo Andrade. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko alkate jauna. Mozio honek erakusten du garbi ze pertsone jokatu nahi duten politikara letra larriz eta ez dauden prestatuta gauza hauetarako. Joan den apirilean, pleno honetan bertan onartu ziren udalaren aurrekontuak. Udal batean egon daiteken gauzari garrantzitsuena aurrekontuak. Udal baten lana egiteko modua eta zuzkidura ekonomikoa zeina edukiko den lege gintzaldian. Nik salatu nuen aurrekontu horietan bazegoela gauza bat funtsezkoa, hain zuzen gaur proposatzen dena. Nagusien etxeako kidei konsulta bat jakiteko udalak ea trasladatuak behar duten izan edo ez. Bitartean, beste batzuk bilerak egiten zenituzten aurrekontuak prestatzeko bilera horietan eta nagusien etxeko erabiltzaileek manifestazioak egin zituzten, hitzaldi bat ere antolatu zuten, zeinetara joan ginen gu danok, sinadura bildu zituzten, eta bazirutien danok bat gento zela, han danok geunden esanez ados geundela erabiltzailei galdetu behar zitzaiela. Aurrekontuak onartu ziren Bildu eta Ciudadanosen laguntzarekin, eta aurrekontuetan falta da nagusien etxeko erabiltzaileei konsulta. Eta Bilduk engainatu egin zituen erabiltzaileak nagusien etxeko bilera hartara joan zirenean, eta ez zuten esan negoziatzen ari zirela aurrekontuak, eta han ez zutela, negoziaketa horretan ez zutela salduko beraiei konsulta bat. Eta aurrekon PNV Bildu eta Ciudadanosen abstentzioarekin apoiatuak bai dauka proiektu parte hartzaile bat zeinetan getxoztarrek parte hartuko duten gentsoren bentaren salmentari buruzkoa jatetxe bat itxita dagoena eta oraindik ez dago hiritarren mugimendurik eta nagusien etxean manifestazioan zeuden erabiltzaileak. Bestea bai jasotzen da, 270.000 euro biltzen dira getxo bentaren konsultarako. Zergatik ez Romoko nagusien etxeko erabiltzaileen konsulta. Eta PNV Bilduk eta Ciudadanosek onartutako aurrekontu horretan 30.000 euroko partida bat dago, nagusien etxean dauden apartamentu tutelatuetako erabiltzaileen birkolako zeiorako 2016an apartamentu tutelatu horietatik atereak izango direlako. PNV Bilduk eta Ciudadanosek bazekiten apartamentu horietako biztanleak atereak izango zirela eta orain mozio badakartzue konsulta bat eskatuz dirurik aurrekontuetan ez duzuenean aurre ikusi horretarako eta dirua jarri duzuenean kanporatuak izan daitezen barregarria da. Nagusien etxeko biztanleak enteratu egin dira eta orain mozioak eduki behar dituzue gukek hemen aurkeztu zuenaren antzeko bat, nagusien etxeko biztanleen aurrean zuen aurpegia garbitzeko baina zuen ekintzek salatzen zaituzte. Ez du balio orain dakar zuena. Guk aukera eman genizuen aurrekontuen eztabaidan zuzentzeko. Zeren agian konturatu gabe zeundeten, oranka sartu zen utela. Haien hartu gabe zeundeten eta bi emendakin aurkeztu genituen. Zeinetako batean zetorren honetarako dirue.
konsulta parte hartzaile egiteko nagusien etxeko biztanleei eta ezezko botoa eman zenuten. Eta emendakin bat kreditu gehigarriari ere nagusien etxeko erreformarako proiektu existitzen delako, ez da batzuk ez duzuen jakin nahi. Existitzen da. Eta horren kontra bozkatu zenuten, eta orain nagusien etxekoei moto azaldu nahi diezu esan ez bereen interesa defenditu nahi dituzuela, baina hori gezurra da. Gezurra da, eta beti bezala hanka sartu duzue eta ez dakizue nola atera. Beste gauza bat, nagusien etxeko biztanleek ez dute erromo guztian konsulta bat. Baizik, beraiek erabaki dezatela trasladatuak izango diren ala ez. Beraiek erabaki nahi dute, nagusien etxeko gaurko erabiltzaileek, ez erromosoak. Eta Koldok lehengoan esplikatu zuen. Erausketa tratatzen denean, eraikinen erausketa edo ez tratatzen denean, hori pleno honetan erabakiko da. Hemen erabakiko dugulako erauzi izango den ala ez, beraien erabilpenaren aldaketa ekarri behar delako ona. Hori 3 urte barru izango da, eta espero dut oraindik udalean igotea, ea gaur zer bozkatzen duzuen, edo orduan ia zer bozkatzen duzuen, ze ez da lehenengo aldia gauza bera egiten duzuela. Udala dirurik gabe geratu zenean, getxo antzokia funtzionatzeko bildu PNV-ren laguntzara etorri zen, antzokiek aurrera jarri zen, eta guk esan genuen, gutxienez, lortuko zuen, kulturrek ez ezaten egin. Orduan eztabaidatzen zen, solairu bat edo 2 izango zituen. Eta bilduk ez, lagundu egin zuen errekaganeko pabiloien kontu bat, eta Larraguseko auzokide eta zahaztu zen. Zaborren gaia historia honetako azpikontrataziorik handiena. También apoyasteis el equipo gobierno. Bai, orduan ere gobernu talderen alde bozketatu zenuten. Joan den hilean onartu zenituzten aurrekontuak. Joan den hilean onartu ziren. Eta bozkatu zenuten nagusiko erabiltzaileen kontra udal taldearen alde. Norbaitek? Quique Prada. Eskerrik asko. Primero recordar, Denok dakigun bezala, gogoratu guk uztailean, joan den uztailean mozio bat aurkeztu zuela, eta urtarrilean beste bat antzekoa, unen eduki berdinarekin, hiritarren parte hartzea, gure izatearen arrazaioa. Guk getxon jauzi hori egiteko, aldaketa hori lortzeko, demokrazia parte hartzailea lortzeko sortu da. Eta ez 4 urtez behin aukeraketa bat egiteko, baizik hiritarren parte hartzea lortzeko. Eta salmenta hitz egiteaz, PNV, PSH bildu non daude gaur egon parte hartzeari daukionez, guk garbi esan zuen, trastu eta diru gehiagoren atzen ezin da egon, politika parte hartzaileetan aldaketa bildu horren erantzulea da. Guketik parte hartzen mailan aldaketa kualitatibo bat nahi dugu. Gure adinekoi galdetun behar zaie trasladatuak izan nahi duten edo geratu eta ez da parte hartzaile eredu kontu bat, baizik errespeto kontu bat. Errespetua gure adinekoi. Nagusien etxeko erabiltzaileak eta ez bazkideak gehienak, nagusien etxe erabiltzen duten gehienek esan dute zer nahi duten. Eta eskabide bat egin dute eskatuz usteko beraiena erabakitzen. Eta gure mozio horretara zetorren. Oraingo mozio zertara dator. Zauriak mizkatzera, eskontza argazki etzaileo inori gustatu. Argazkia mugitua eta begi gorriekin atera da. Beste argazki bat atera behar da. Eta parte hartzeari buruzko akordioa, zer galdetuko da zenbat banku jarri parkean, zenbat zuaitz landatu edo konsultak gai garrantzitsuen inguruan. Orain frogatu dezakegu. Negoziak eta garaian aukera hori bazuten gai hau orain marra gorri baten dau.
Baina Bildurentzat garbi dago ezetz. Ez dakigu zergatik nahi duten Alderdi Sozialistaren eta PNV-ren oxigeno baloia izan. 2012an ere egin zuten antzoki eta kulturren kasuan. Momentu hartan, gure alkateak kulturren berplanteamentu bat egiteko aukera ere planteatu zuen, baina EH Bilduk diruaren giltza eman zitzaion momentuan akabo. Eta orain EH Bilduk lagundu du aurrekontuak ateratzen eta 4 egunera mozio honekin gatoz plenora. Zer da? Bueno, hau harrigarria da. Eta honek realitate bati bakarrik erantzun diezaioke akordio hori EH Bilduren akats politiko larri badela, agian iruzurra. Noiz arte guketik postuko gineke eta parte hartzeari buruzko akordio funtsezko bat onartuko balitz. Baina EH Bilduri bizikletan bultza eman diote pentsatuz buelta bat emateko izango zela eta ez. EH Bilduk inori ez dio bere bizikleta uzten. Agian ikutu, agian bueltatxo bat bai. Baina gezurra dirudi ez jakitea hori. Nahi genuke okerregotea eta parte hartze mailan aldaketa sakon bat egotea nagusien etxearen gai honetan. Guketik hori bilatzen dugu eta asko postuko gintuzke eta apoiatuko genuke talde guztiei eskatzen diegu ausardia mozionen alde egiteko. Eta guztion artean denbora bat, berri bat ireki dezagula parte hartze egiazkoari begira. Eta talde guztiei eskatzen diete ausardia ze talde popularrari gogoratu behar zaio urtarrilean etzirela ausartu apoiatzen. Nagusien etxean esan duten bezala danok alde geunden. Beste mezu bat Alderdi Sozialistari baita ere egin parte hartze honen aldeko konsulta. Ez adila izan barnizezko politika eta PNV-ri nola ez. Eztabaidatu dadila eta gai zehatzuni buruz hitz egin dadila. Ez dadila etorri beste gai batzurekin. Romoko adineko pertsonen parte hartzearen alde gaude bai edo ez badaude mozioan gai batzuk konbentzitzen ez gaituztenak, zergatik Lazaren azakoei, Romoko eraikin mota bategatik, baina, bueno, garrantzitsuena bestea da eta dudarik gabe aldeko boto emango dugu, eskerrik asko. Santiago, Sainz. Santiago. Azteko Andrade jaunari, Partidu Popularrari gogoratu nahi diot, guk ez genituela presupuestoak apoiatu. Gu abstenitu egin ginen. Oso desberdina da. Eta hori ez ginela erabakiorrak, eta erabakiorrak hitzgakoa da. 4 urtez Alderdi Popularra erabakiorra izan delako aurrekontu batzuen onarketan. Eta ez du ezer atera Romoko nagusien etxeko bazkiden alde. Eta orain lezioak ematera datorkigu. 4 urte eduki dituzte eta badirudi orain bururatzen zaiela. Baita ere gogoratu nahi nuen, gukek aurkeztu zuela berriki mozio bat, Kikek esan duen bezala, konsulta bat egiteko. Eta guk, logikoa den bezala, eta beti defenditu dugun bezala, alde bozkatu genuen. Eta Alderdi Popularrak berriro diot, Alderdi Popularra abstenitu egin zen. Eta bukatzeko, azpimarratu, iaz, uste dut uztaileko osoko bilkuran izan zela, gukek aurkeztu zuen mozio bat, babesteko Romoko eraikinak bereziki nagusien etxearena. Eta gu ere alde egon ginen. Getxoko ondare arkitektonikoa defenditzearen alde egongo gara beti, eta batez ere, nagusien etxeko konsultaren alde bazkide grabaki dezaten etorkizuna. Eskerrik asko. Teresa Escalante, parkatu. Gracias. Bien. Hiru talde politiko ikusi ditugu
populismoaren bandera eraman nahirik legegintzaldi honetan nagusien etxeak Ike Pradari eta Andrade jaunari, ez dakit merezi duen, gogoratu Euskadiko Alderdi Sozialistatik sustatu dugula hiritarren parte hartzea auzo elkarteen bidez. Eta nagusien etxearen gaia inor baino gehiagotan ekarri dugu pleno honetara. Auzotarrekin, elkartekin eta nagusien etxeko batzordearekin harremanetan egon gara eta azkenik ikusi dugu zer nolako babesa ematen dien Romoko biztanleek. Proiektua berbezala zehaztuta zeraman partiduari. Zuek mespretsatu egiten duzue demokrazia eta adierazpen horiek eta herriaren ahotsa nahi duzue. Zuek nahi duzue izan herriaren ahotsa, eta hori arriskutsua eruditzen zaigu. Koldo Iturbe. Bai, argitze arren, nik mozioan ondo irakurri badut, Romo aretan galdeketa egiteari buruz egiten duzue zuek hemen aipamena. Romo aretan galdeketari buruz. Ez nagusien etxeko nagusiei galdeketa egiteari buruz. Hortxe, ideia, hortxe mezua beste batzuek har dezaten. Zeren inguruan ari garen eztabaidatzen. Lehengo baten, eztabaidatu genuen honetaz, eta nik ez dute nahi zer berririk aipatu, baina bai indarra markatu batez ere ideia batzuetan. Alderdi serio bat gara, lehengoan esan nuen moduan. Hasiera batetan edifizio eraikin horren beharra detektatu genuen Romo aretan. Getxo osorako izango dan ekipamentu bat. Esaten dut berriz ere gobernu serioa garela, hartzen ditugun konpromisoak bete egiten dugu, gure konpromisoak idatzita egon dira, gure hauteskunde programetan, azkenengo bietan gitzienez, bozka gehien atara dituen alderdia eta dituen hauteskunde programan, eta agertu izan da, argi eta garbi proiektu hau. Beste denok ezin duzue gauza bera esan. Guzti hau, aurretik, prozesu parte hartzaile baten bitartez bideratu zen, nagusien etxeko juntarekin bat izan genuen prozesu bat baita ere definitzeko eta beraien kezkak argitzeko, eta beraik eskatutako guztia onartu genuen, beraz, koherenteak izan gara, hasieratik guzti honetan. Hona hemen baita ere, gure alkartasuna, mozio honetan aipatzen dan gure teknikariaren alde, urteetan junta horrekin egindako lanagaitik. Decía que el PNV es un partido serio. Esaten nuen, Eusko Alderdi Jeltzale alderdi serio badela. 15 aldiz etorri da gai hau osoko bilkura honetara. Gaurkoarekin 15. Azken lauek konsultari buruzkoak eta ez dira onartu. Guk hiritarren aurrean hauteskunde programa bat aurkeztu izan dugu, ez behin baizik bitan, eta garbi eraman dugu gure programan zergatik behar genuen ere honetako ekipamentu bat, Romo Lasarena zen, Getxo osorako bietan, hauteskunde programa horrekin eta ekipamentu horrekin botu gehien lortu dituen alderdi izan gara, eta beste partidu guztiek ez zeukaten ezer definituta. Izan ere, hemen defenditzen denean, ezezkoa dela gehiengoa, beste alderdi guztiei galdetuko nizueke, ezezko horretan zerren alde zaudete, ze ekipamentu daukazue zuek Romo Lasaren ezerako, zeren bakarrik ezezkoan jartzen baldin bazarete,
ados, definitu eta esan hiritarrei zein den bakoitzaren proiektua. Gero ados jarriko baldin bazarete zer nahi duzu Erromorako. Beraz, gure ahalegin guztia egingo dugu hiritarrek eskatzen digutena egiteko, gure konpromezuak betetzeko, baita nagusien etxeari dagokionez ere. Uste baitugu proposamen onuragarria dela bertako erabiltzaile eta bazkideentzat. Eta proposamen hau bereiekin egindako lanaren fruitua delako. Bereien ordezkarien bidez, asamblean aukeratutako ordezkarien bidez, esana dutelako zer eta nola nahi duten. Uste dugu konsulta eta berandu eta gaizki datorrelako, konsulta egina dagoelako, eta nagusien hitzeko juntarekin egindako lanak erakusten baitu, trasladoa errealitate bat izango dela. Gure proposamena hauteskunde programan garbi esaten zen, proposamen horrekin 2 aldiz aurkeztu gara hauteskundeetara, hau da gure Getxorako kultur proposamena, Romo areetarako gure proposamena hori da, eta ez dakigu ezezko taldearen proposamena zein den. Eta eraikin horren kontu askotan eztabaidatu da. Prozesu parte hartzaile bat jarri genuen abian, bere momentuan, hiritar guztiei, elkartei irekia, informazio emateko ekitaldiak, 3.500 pertsone parte hartu zuten, buzoneoak egin ziren, kontaktu pertsonalak, telefonoz egin dira galdeketak, folletoak eta bar. Eta prozesu hau adostasun oso batekin abiatu zen. Eraikina, gaurria eraikia dagoena, adituen batzorde batek onartu zuen zeinetan, udal talde bakoitzak zeukan ordezkari bat. Orduan, pleno honetan, ordezkaritza zeukatenek. Eta aho batez onartua izan zen batzordean. Gero batzorde honek aho batez izendatu zuen proiektu irabazlea. Eta 2010ko apirilean onartu zen behin betikoz. Fase desberdinetatik pasatu da Romo areetako kulturretxea, eta ja errealitate bat izaten ari da, eta trasladoari dagokionez berriro gogoratu nahi du, prozesu gardena izan dela, eta interlokutore logikoekin parte hartuz nagusien etxeko juntarekin alegia. Eta haiei aitortu eta eskertu behartzaile urtetan zehar egiten daramaten lana. Eta era guztietako ekitaldiak denek disfrutatu ditzaten aleginarekin. Vamos a ser firmes. Beraz, onartuta dauen proiektua ona da auzorako, ona da Getxorako, eta hiritarren Getxoko hiriaren onespena dauka. Eskerrik asko. Bueno, lehenengo eta behin, Koldok amaieratik bota duen horrekin seginen nuke, eta Ibar Nagusien bazkidei, juntakidei eta bar, nire, gure taldearen aintzakotza hori hemen plazaratu nahi genuke, eta egiten duten, eta aurreantzan ere segurazki egin duten lan hori aitortu nahi genieke. Hori esan da, bide batez ere, gure harridura adierazi beste behin ere, gure harridura edo gure posa, hemen herri partaidetzaren inguruan ageri izan den jarrerarengatik. Nolabait, oso barrenatuta daukagu talde politiko guztiok, herri partaidetza oinarrizko balore bat dela, denok ere bultzatu beharrekoa, eta antza denez, inungo arazorik gabe, non nahi egin beharreko zerbait dela herri partaidetza hori. Batzuen ustez, leku batzuetan, beste batzuen ustez, beste leku batzuetan. Eta Koldok, zuk zeuk galdetzen zenidan, ez ote dugun mozio honetan aipatzen, galdeketa nori dagokion. Erromo aretako auzokidei egin behar zaien, hori dela, hemen aipatzen dena, eta ez erabiltzaileei edo bazkidei, hobeto esan da, barkatu.
bazkidei. Bueno, eske egia esan, atzeratuta denok goaz atzeratuta eurekin konparatuta. Euruek aspaldi eskatu dute hori, baina ez diozue biderik eman, Baina honeski, udal gobernuak ez dio biderik eman, ez delako bere kompetentzia. Egin dezagun orain irudimen ariketa bat eta jarra gaitezen gure portalean. Eta eman dezagun hor arazo bat dagoela gure portalean. Eta gure artean, auzokidon artean, bosketa bat egin behar dugula. Baina ez dugula modurik. Ez dagoela hor juntako zuzendaria bosketa egiteko prest. Zer joan behar du, udalak hori behartzera? Aukera badauka udal gobernuak hori behartzeko? Leku pribatu batean galdeketa bat egiteko eskumenik badauka udal gobernuak? Nire galdera. Hemen planteatzen ari garena beste gauza bada. Herritarrei begirako galdeketa bada. Ez entitate pribatu batean egiteko galdeketa bat. Bai? Eta horretarako daukagu hain zuzen ere baliabide oso egoki bat, orain gitxi indarrean sartu berri den udal lege berria. Eta bertan oso argi esaten du, osoko bilkuraren uzten duela, herri galdeketa sektorialak, hau da, auzokako herri galdeketak, edo alde geografiko bati lotutako galdeketak egitea. Gure esku uzten du hori. Aukera berri hori, demokrazia parte hartzailea indartzera dator. Eta osoko bilkura honi, dagokio beraz, prozedura horri hasiera ematea eta prozedura hori onartzea. Mozio hau, beraz, guztiz eraginkorra izan daiteke. Batzordean, aurreko eguneko batzorde hartan, lehen esan dudan bezala, mozioan bertan esaten den bezala, Euskal Alderdi Jeltzalea, PS eta PPek, bozkak batu zuten galdeketaren inguruko eztabaidari muzin egiteko. Bai, espero genezake Euskal Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialista horretan ados egotea, baina agertutako postura horretatik abiatuta ezkin genuen espero Alderdi Popularrak halakorik egitea, baina hala ere hori egin zuen. Eta galdeketaren oihartzuna ozen entzuten da Erromo aldetik. Eta osoko bilkura honek ezin dio horri muzin egin ere. Jakin badakigu, eta ikusi dugun bezala, Koldo berak esan duen bezala, Euskal Alderdi Jeltzaleak hauteskunde programan Erromoko nagusien etxearen zuntzipena jaso zuela, esango zuela, hauteskundeak irabazi dituela, eta hori egia da, aitortu behar da. Baina egia horretan geratzeak Euskal Alderdi Jeltzalearen ikuspegi demokratikoa mugatua erakusten du. Edo gutxienez, interes zehatzen alde mugitzen direnak. Esaterako galdeketak Gipuzkoan bakarrik egin daitezkelako. Beste batzuen ezetza ezin dezakegu ulertu, baina bakoitzak azaldu beharko du zergatik komunikabideetan gauza bat esaten duten, eta gero, egiaren ordua heltzen denean, hau da, aurreko batzordean gertatu zen bezala, kontroak egiten duten eta hori tratatzeari muzin egiten dioten. Ezin dugu katu Erromon ez dagoela egungo kulturetxea, nagusien etxea eta kulturetxe berriaren arteko adostasunik. Ez dago, adostasunik. Liskarra agerian dago auzoan. Eta agerian geratu da Erromoko nagusien etxeko batzordean ere, aipatu bezala. Baina liskarra hemen ere badago, areto honetan. Gure artean, talde bakoitzak arrazoia duela uste da ditu. Herritarren iritziaren ordezkaritzat ikusten dugu denok gure burua. Baina inork ez dio herritarrei galdetu nahi. Herritarrei galdetu nahi. Horregatik dator gure mozio hau. Galde diezaiegun beraz, herritarrei, argitu ditzagun liskarrak, eta erabiltzaile eta interesa duenei, ere bai, zuzenean galdetu. Bukatuko dira modu horretan, alderdien arteko liskarrak, bukatuko lirateke auzoan eztabaidak, eta Euskal Alderdi Jeltzaleari esango genieke beldurrik ez izateko. Parte hartzea, galdeketa, demokrazia onerako izaten dela beti. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Eduardo Andrade. Mila esker alkate jauna. Argi geratu dadila, Alderdi Popularraren konsulta. Erabiltzaileei galdeketa egitea, bai, Erromo auzi osoari ez. Eta hori da mozio honetan aurkezten dela. Oier, zuk esan dezu portalaren arazo bat bima duzu zen berri duzu, auzo osoari galdetu? Ez. Alderdi sozialistak dio demokraziari muzin egiten dioguna. Ez, gurk egiten ez duguna da gezurrak esan, eta auzokideei gezurrak esan. Zezuek itzaldi horietan egon zarete. Eta hor, PNV-ek izan ezik, denek nagusien etxea defendatzen zenuten. Konsulta egin behar da bat eta bestea. Eta nagusiei engainatzen ari zarete.
Egon zinen, bai, bueno, tira, ez nuen gogoan. Beraz, auzokidei gezurrak esaten ari zarete? Lehengo hilean, 270.000 euroko aurrekontua onartu zen Andramarin prozesu parte hartzaile batentzat. Eta, adibidez, Portu Zaharreko igogailuaren prozesuari buruz, edo Andramariko bentaren zarberritzea. Eta zergatik ez zenuten hemen beste bat jarri eta gutxienez hausnarketa, nagusien etxeari buruzko hausnarketa bat egiteko. Eta zergatik ez diru partida bat esleitu horri. Eta zergatik bozkatu apartamentu tutelatuetan dauden pertsonak bidaltzearen alde. Akordio hori hor dago, hori da zuen akordioa. Orain nola esplikatuko diogu jendeari, orain kontsulta bat egingo dizuegu. Mozio hau ez da eraginkorra. EAJak onartzen ez dituen mozioak ez dira betetzen. Hilabetea bukatu baino lehen, egongo dira bentako prozesu parte hartzailearen gidalerroak. Eta nagusien etxekoak berriz, sinadura biltzeko borrokan ari dira. Eta esaten da, oro bat, ekainean bentako prozesu parte hartzailea abian egongo dela. Eta nagusien etxekoak berriz, oraindik sinadurak biltzen. Egintzazue antzeko zerbait nagusien etxeari eta ez etorri orain gaur beste kontu batekin. Koldok zuek ere, zuzenketa bat egin duzue. Hasierako egitasmo horretan, hasieran etzen horrelakoa. Eta azken hauteskunde honetan egia da, esan zenutela, etxebizitza sozialak egingo zenutela eta horrelakoak. Baina 2011an ez, 2011an zen leku aldatzearena. Baina ez daukazue herriaren babesa. Gutxiengo egoera batean zaudete eta egoera horretan ezin duzue batzuei kalte egingo dieten proiektu batekin aurrera egin. Galdetu egin behartzaie nagusien etxeko erabiltzaileei. Ez da ezer gertatzen. Galdetzeagatik behar bada galdu egingo dute, bozketan. Hala gertatzen bada, hala izan dadila. Oposizioa ados gaude, eta udal taldeak ez du hori entzun nahi, bere proiektuarekin jarraitu nahi. Baina, azken finean hori gezurra esatea da. Gakoa lehengo hilean zegoen aurrekontuen onarpenean. Denok dakigu, dirurik ez balin badago, eta EAJak ez balin badu nahi, ez balin badu aurrekontuetan ez dela ezer egingo. Nik esan dien lehengoan nagusien etxeko erabiltzaileei, dagoeneko ez dago soluziorik. Pena ematen dit, baina mozioak aurkeztuagatik aurrekontu akordioak dauka lehentasuna. Kike Prada? Hasteko, Eduardo hori zen nahi nioke pena dela, ze urtarrilean esan zenuen laguntzen nuela. Koldok esan du 15 aldiz etorri dela hau, eta beste etorri daiteke, ze hau politika parte hartzailearen kontu bada. Eta hor, biztan da ez gaude ados. EAJarentzat parte hartzearena da bozka bat ematea 4 urtez behin eta gero txikotzuria bat ematea. Alderdi sozialistak esaten du guk lagundu dugu, erraztu dugu, ezinezkoa da alderdi sozialistak esaten duena ulertzea. Badirudi, kuentame aipatzen dela. Alderdi sozialistak 80ko hamarkadetatik 70garrenera salto egin du. Eta EAJara itzuliz. Etzazue beldurrik izan, zue baldin bazarete alderdirik bozkatuen arromon orduan galdetu ezazue.
Eta Koldoren planteamentuari pixka bat aurre egitearren. Bai, partidu garrantzitsua izango da eta konpromisoak beteko ditu, baina 2011an babes ofizialeko etxeentzat diru gehiago agindu zenuten, baina zer egin zen, lursailak lantzea eta bar. Non dago seriotasuna hor? 2011ako kanpainan. Gauza bera. Lekualdatze, behin-behineko lekualdatze bat izango zen. Non dago hor seriotasuna? Eta ez naiz seriotasunetan sartuko, baina benetan harrigarria da. Urrengo hauteskunde kanpainan programa aldatu dugu. Orain, kultura ereduari dagokionez. Guk ez kultura megoa zentroak ez daude gure apustuan, hori ez. Guk kultur eskaintza dibertsifikatu egin nahi genuen, ze auzo batzuetan ez dago ekipamendurik. Baina, bueno, EAJaren proposamena ez da gurea, ez da baidan eman ditzakege dugu egunak eta egunak, baina gauzak diren bezalakoak dira. Eta ez gutxi esan daiteke gehiago. Badirudi, batzutan konpromisoak betetzen dira, bestetan ez, eta horrela ezinezkoa da akordioak lortzea. Gure jarrera argia da. Erabiltzaileei galdetzea, nagusien etxeko pertsona nagusiei galdetzea hor gelditu nahi duten edo beste nonbaitera jo nahi duten. Mantenimenduari dagokionez bere gauza bera. Eraikin hori mantendu nahi duten edo ez. EAJ eta sozialistak ez daude horren alde, kitxo. Hemen aukera historiko baten aurrean geunden, aurrerako urrats bat egiteko, baina nik berriz ere, ausartak izateko gonbita egin nahi dizuet, eta galdeiozue nagusiei, baina badirudi jarrerak argi zehaztuta daudela, eta gure alderdiarena ez da zuena. Mi esker. Beste norbaitek, Koldo Iturbe. Niri pena ematen dit entzutea udalak behartu egiten duela. Demokraziari buruz, ideia hori badaukagu, benetan penagarria da, ezta? Hauteskunde batetara joan programa batekin, programa horretan proiektua bera eramatea, irabazlea suertatzea, proiektu aurrera eramatea, eta esatea hori behartzea dela, benetan pena ematen dit. Demokraziaren ikuspegi hori izatea pena ematen dit. Bildurra bat ere. Hauteskunde programa guztietan eraman dugu, proiektu hau. Bildurra bat ere. Bildurra izango bagenu, kenduko genuen programatik. Zalantzak izango genitu eskalako. Eta ez daukagu, inungo zalantzari. Eraman dugu eta irabazi egin du proiektu horrek. ¿Y cuál es la alternativa del Partido Popular? Eta zein da alderdi popularraren alternatiba berriz galdetzen dut? 15 eztabaida izan ditugu udalbatza hontan. Baina zein da zuen kultura programa, zein da zuen kultura proiektua? Ze kulturetxea nahi duzue zuek Romon? Ze getxo antzoki nahi duzue? Beti ez zezkoaren gainean zaudete eixerita, trintxeraren atzean, lubakian. Baina zein da zuen kultura proiektua getxoarentzat? Ze kulturetxe nahi duzue Romon? Gurea txarra izango da, baina hor dago, zehaztuta dago, baina eskezuek ez daukazue. Eta EH Bilduri esandakoa ere guk taldeari esan behar dio, eta aditasun osoz. 4 urtez behin bozka bat ematea ez duela ezertarako balio, benetan pena handia ematen ditore entzuteak. Ideia desberdinak izan ditzakegu partaidetzari buruz, parte hartzeari buruz. Behar bada zuek parte hartzaileagoak izan zaitezkete guk baino, eta argi urtetara egon zaitezkete EAJaren aldean parte hartzeari dagokionez. Baina ez da hori kontua, zuen kontzeptua beste bada, eta gu ez gaude ez gatoz bat horrekin. Desberdinak dira. Baina nik uste dut berme handiagoak ematen dituena, parte hartze prozesu horretan, da 4 urtez behin emandako bozka. Askea, zuzena eta berme osoarekin egindakoa delako.
Horregatik hauteskunden emaitzak errespetu osoz hartu behar dira. Eta guk berriz galdetuko diot, Alderdi Popularrari bezala, zuen egitarauan ez dago erromorentzat kultur proiekturik, kulturetxearako proiekturik. Nik ez dakit zer nahi duzuen udalerri honen kulturarako. Gureak baditu aurrekariak, badu ibilbide bat dagoeneko egina eta zehaztutako etorkizun bat. Zuek berriz zer nahi duzuen ez dakigu. Ez zuek, ez Alderdi Popularrak. Ez dakigu zer nahi duzuen. Txefolanda. Eskerrik asko, alkate. No pensaba intervenir, pero... Ez nuen pentsatzen hitzartzea, baina badira bi gauzak atentzioa eman didatenak eta txarrerako gainera, niretzat oso desatseginak dira. Koldok esan duena, nahikoa ematen dit, eta parte hartzea zer dan, bakoitzak modu batera ulertzen du. Andraberi gauza bat erantzun nahi nioke, txantxarik gabe. Aurrekontuak omen dira lagakoa, oso ondo eskutatzen duzue. 10 zuzenketetatik, 9 behera egin zuten, inkompetentzia arazoengatik. Zuek, enpresa eraginkortasunaren eredutzat jotzen duzu zeuen burua, baina 10 erori egin ziren. Eta gomendatzen dizu eta aurrekontuak irakurtzeko, digitoak ez nahasteko eta partiden izenak ondo hartzeko. Andradek esan digu inorrez engainatzeko. Nagusien etxearen kasuan ez. Eta ez itzazu gauzak nahastu. Ez dakit ze hitzaldi aipatu duzun, baina izan zen hor nagusien etxeko batzordearen zuzendariak antolatutako hitzaldi trampa bat. Han egon ginen eta norberak bere jarrera azaldu zuen argitasun osoz. Eta han gu bakarrik gelditu ginen. EAJ-ko ordezkariak eta ni neuk. Eta Romo kulturetxera leku aldetzea defendatu genuen. Eta ez itzazu gauzak nahastu, egia da aurreko legealdian mozio bat ekarri genuela erreferendum bat defendatuz, baina kulturetxearen 4., 5. pisuari ez egokion. Eta guk beti pentsatu izan dugu eragiketa hori nahiko arrazoizkoa eta defendagarria zela. Beteragarriak direlako leku berria eta horrela gainera lekua utxik edituko litzateke babes ofizialeko etxe batzuk egiteko lurzorua. Eta hori esan nahi nuke gaizki hartu dut ez engainatzearen kontu hori. Nahastu gaitezke, baina engainatu ez dugu engainatzen. Eta kikeren lagunak esan du, estalkitik kanpo hotz egiten duela. Estalpeaz hitz egiten duzu, baina ez dakit zer ulertzen duzun estalpeaz. Nik gogoraratu nahi dizut, sozialistak eta Podemosek baduzuela beste estalpe egoki bat, hainbat provintzia hiriburutan. Badakitzu etzarela Podemosekoa, baina guk getxo koalizioak nik dakidanez Podemos barne hartzen du, ekok eta beste batzuk. Ez dakit, 4 alderdi politikoa dira. Baina zuk estalpea aipatzen duzunean, behar bada Podemosekin etzara eta identifikatuta sentitzen, baina hor badaude adibide argi batzuk Espainiako autonomia erkidego ugaritan Podemoseko alkateak edo PSOEkin lankidetzan estalpe goxo eder bat. Beste norbaitek, Oier Iturralde. Eskerrik asko. Ez da Euskal Herria Bilduren ekinbide politikoan deskalifikazioetan erortzea, inondik inora, ez da gure jardunbide politikoa, baina gauzak argi esatea bai, eta oraingo honetan argi izan behar da, Andrade jauna, edo gezurti patologikoa dela, edo bestela gezurretan dabilela behin eta berriro.
berak ondo daki aurreko batzordean zein izan zen bere alderdi politikoaren postura, gai honi dagokionez, eta hori jakin da, edo bat, gezurretan dabil, edo bi, gu engainatu nahian dabil. Beraz, horri erantzun beharko dio, ez dakit batzorde honetan, baina bai behintzat gutxienez, Ibar Nagusieko erabiltzaileen aurrean eta Erromoretako auzokideen aurrean. Hori esan da, onartu behar da, negoziaketan, aurrekontuen negoziaketan, ez genuela lortu puntu honetan adostasunik, eta horregatik ezela aurrekontuetan nolabait parte hartzea bermatuko zuen prozesurik lortu. Horregatik ezela lortu. Baina ez hori badakigu, negoziaketa guztietan gauza batzuk lortzen dira, eta beste gauza batzuk ez dira lortzen. Noski, lortu ez izanak ez du inondik inora gure ekinbide politikoa oztopatuko. Guk oso argi daukagu zer nahi dugun Erromoko nagusien etxearentzat, euskaltegiarentzat eta inguru arkitektoniko horrentzat. Oso argi daukagu. Baina argi daukagun arren, herritarrei galdetu nahi diegu, Erromoretako herritarrei, eta horren aurretik, bazkidek eurek eman behar dute beraien iritzia. Baina ezke hemen ez gaude hori planteatzen. Bazkidek eurek erabaki beharko dute. Ez dut uste inork hemen zalantzan jartzen duenek hori. Inork erez, eta guk are gutxiago. Baina hemen planteatzen ari garena da, udalak ze eskumen daukan. Eta udalak ez dauka eskumenik horretarako. Udalak eskumena dauka herritarrei galdetzeko. Eta hemen, areto honetan, orain, udalbatza honetan, adostasun nahikoa lortzen baldin badugu, udal gobernua behartzeko, hori lor genezake. Eskerrik asko. Eduardo Andrade, azkenengo txanda. Gracias, señor alcalde. Mila esker alkate jauna, Kike, zuk aurkeztutako mozioan, bigarren puntuan, konsulta bat hartzen zuen Erromo guztientzat. Eta uste dut, hori plenora etorriko dela, edo legaldi honetan edo hurrengoan. Txefo, zuzen zaude nagusien etxeko bileran, orain babesten dezuen jarrera azaldu nuen, baina egin dituzuen aldaketekin pixkat galdu egin naiz. Egia da, hor zuk ja udaltaldearen jarrera defendatzen zenuela. Bildu, esaten duzu, Bildu bai, barkatu. Esaten duzu, aurrekontuetan etzen utela lortu EAJarekin konsensua ausartzeko. Azkenean entzun dut. Geratzen dena da, zenbait alderdi gurekin akorditara heltzen saiatzen denean, guk baditugu lerro gorri batzuk eta horiek ez ditugu zarkatzen. Beraz, gai hau ere kajoian zijoan, eta hori ezin zen bazter utzi. Eta okerrena zera da, Kikek esan duen bezala. Hau da une historikoa, ez, lehengo hilean zen une historikoa. Hemen hartzen diren erabaki batzuk legealdi honen eta hurrengoaren ibilbidea zamatuko dute. Erabakia hartuta dago eta horrek zama bat finkatuko dio, horrek zehaztuko du legealdi hontan eta hurrengoan egin daitekena. Badaude akats historikoak bizitza politikoan sartzen direnak. Erabaki bat hartu zen eta orain aurre egin behar zaio, baina orain ez dago soluziorik, naiz eta orain zuek jendeari pentsarazi nahi diezu, mozio bidez lor daitekela, baina ez da. Eta alkatea aurrekonturik gabe utzi behartzen duten ze gaiak bazuen garrantzia. Orain, bizilagunei, esan dizaiokezue, mozio bidez lortuko dugu, baina ez da posible. Kontua da hemen kaltetuak, euren bizitza guztirako, nagusien etxerako erabiltzaileak direla. Ze urrian, azaroan edo gehienez urtarrilean leku aldatuak izango baitira. Eta gure kultur proiektuari dagokionez ezagutzen duzu, badakizu, gizarte etxe bat, Negurin, besteak beste. Andramarin, Kirol, etxe bat. Ekipamenduak nahi ditugu
auzo guztietan, ez zuek egiten duzuen bezala kultura leku batean pilatuta proiektu erraldoi horiek. Orain kultur etxe amaituta dago, getxantzoki amaituta dago, orain soluzioak aurkitu da hartzaizkie. Orain ez daude borroka horretan kultur bai, kulturrez. Eta antzokian gauza bera, hemen kontua ez antzokia edo kultur. Orain gatazka beste bat da, borroka beste bat da. Guk nahi duguna da jendeari galdetzea. Behar bada baiezkoa emango diote eta bai leku aldatu nahi dutela esango dizuete. Guri etorri zaizkigu bizilagun batzuk ez dutela nahi esanez. Repito, esto es un error histórico y dentro... Eta berriro diot, akats historiko bat da eta hemendik hilabete batzuetara ikusiko dugu nola leku aldatzen dituzten nagusin etxeko erabiltzaileak. Yo sí voy a trasladar, agotando el último turno del Partido Nacionalista Vasco, una pequeña reflexión, ¿no? EAJaren azken txanda aprobetxatuz gogoeta bat egin nahi dut. Harritzen nau, hauteskunde prozesuen zilegitasuna nola jartzen den zalantzatan hori izanik, Getxoko herriak 4 urtez behin izaten duen parte hartze prozesurik handiena, parte hartzeari dagokionez, eta harritzen hau nola zalantzatan jartzen diren pleno honen erabakia, ze kulturetxoa Getxantzokia behin eta berriz pasatu dira pleno honetatik, eta maila esekutiboan pasatu dira, eta pleno honen bedeinkapenak eduki dituzte 2 proiektu behin eta berriz hori ere zalantzatan jartzen da. Autogestio prozesu eredugarri batean nagusien etxearen kasua baita erabakiak hartzen dituztenean beraien estatutuen arabera hori ere zalantzatan jartzen da beren zilegitasuna. Andradek esan du batalla bat egon dela gobernu taldearen kontra higadura politiko bat aurrekaririk gabea. Batalla bat, manifestazioak sinadura bilketa izugarria izan da, herri guztiak kontra geneukan, hemen bozeramaile batzuk esaten zuten ez. Romo Kulturetxarrekin manifestazioak sinadura bilketa mundu guztia EAJ eta bere proiektuen kontra zegoen. Eta 2011an hauteskundeak irabazi genituen, 2007 baina indar gehiagorekin eta 2015an berriro hauteskundeak irabazi ditugu. Orduan, sistema demokratiko auzitan jartzea hau dena zilegitasuna nork daukan guzti honek estrategia politiko garbi bati erantzuten dio. Gobernuaren higadura nahi da, baina 4 urtez behin estrategia hori egiten da. Ez da urte bete pasatu, da hauteskundeak egin zirenetik, eta Getxon irabazi genuen, Romon irabazi genuen. Eta beltza zuri gainean, hauteskunde programa batekin 4 urtez behin busti egiten gara, ez beste hauteskunde programa huts batzuk bezala. Oso erraza da, hiritarren aurrean programa huts batekin aurkeztea eta gero legegintzaldia aurrera joan ala, eskerrera, eskuinera, ez gu, 4 urtez behin busti egiten gara. Eta gainera, prozesu parte hartzailetan parte hartzen dugu eta bar. Baina estrategiak garbi dago. Hauteskunde prozesuen emaitzak auzitan jartzea, nagusien etxearen zuzendaritza taldearen erabakiak auzitan jartzea eta bar. Eta proiektu bat baldin badago eztabaidatu dena hiritarrek kontzientziarekin bozkatu dutena, Getxo Antzokia eta nagusien etxearena izan da. Hiritarrek oso ondo zekiten zer bozkatzen zuten. PNV kartak hauz gora zituela joan da. Eta PNV-ren proiektua izan zen hiritarrek gehien babestu zutena. Eta konpromesu bat daukagu konfiantza horrekiko. Eta beteko dugu gure konpromesuarekin. Uste dugulako hori dela Getxorako proiekturik onena. Hori sinisturik egiten dugu. Eta horretarako akordioak bilatuko ditugu, topaguneak eta bar, baina Getxozarrekiko harremana hor dago. Eta lan egingo dugu betetzeko 4 urte barru,
hiritarrek kontuak eskatuko dizkizuete, eta ez niguk eta ez beste inoren aurrean ez dut erantzuten hiritarren aurrean bakarrik. Eta konpromesu horrekin jarraituko dugu lanean sinisturik, getxorako proiekturik onenaren aurrean gaudela, eta pleno honek behin eta berriz babestua. Eta honek indar eta zilegitasun izugarria ematen digu. Izugarria aurrera jarraitzeko kanpaina mediatikoak, firma, sinadurak, manifestazioak denaren gainetik. Badago zerbait funtzionatzen ez duena, orekaren bat funtzionatzen ez duena. Bai, denbora pasatu zait. Malgua izaten naiz bozera malekin, barkatu, noiz baiten nik ere denbora gainditzen badut, besterik ez, hemen uzten dut. Bosketara pasatzen gara. Mozioaren alde, EH Bildu, Getxo, Ciudadanos, abstentzioak, kontra, jeltzaleak, sozialistak eta Alderdi Popularra. Beraz, bertan behar agertzen da mozioa. Eta hurrengora pasatzen gara. 129. puntuan, EH Bildu taldeak aurkeztutako mozioa, dispertsio politika eta Arkaitzurko etxea Getxostar presoaren adiskideek jasandako istripua. Arantxa Gutierrez. Irakurri baino lehen komentatzea akats batzuk daudela, imaginatzen dut izan dela zuzentzaile, gaztelaniazko zuzentzailea, eta beharrez ziren tilde batzuk daudela euskarazko testuan. Komentatzea gero pasatzen baldin bada garbira, horiek kontuan hartzeko. Maiatzaren 14an, Getxon, Uribe Kostatik etorritako 100 pertsonek dispertsioa salatzen zuten bitartean, Baldemoroko espetxean preso dagoen Arkaitz Goikoetxea Getxostarra bisitatzera zijoazen 2 lagunek autoistripua izan zuten. Zorionez, onik atera ziren biak. Hori dela eta, maiatzaren 16an eskaria egin genion alkateari egoeraren larritasuna ikusirik bozeramaleen batzordea deiz esan. Erantzunik jaso ez genuenez, honako mozioa aurkeztea erabaki genuen. Jakin, badakigu ez dela Getxostarrok dispertsio politikaren ondorioz jasan izan dugun lehenengo istripua. 1997an, Antonia Fernández hil zen, Ángel Figueroa Biloba bisitatzera joan zenean izandako istripuaren ondorioz. Beraz, maiatzaren 14an gertatutako istripua ez da lehena izan. Espero dezagun baina azkena izatea. Hori dela eta, udal honek honako akordio adierazpena egiten du. Alde batetik, Arkaitz Goikoetxea presoa bisitatzetik zetozen lagunen istripua sakabanak eta politikaren ondorioa da eta horregatik salatzen dugu. Era berean, gure babesa adierazi nahi diegu istripua izan duten 2 lagunei ez ezik, astero preso dituzten familiarrak bisitatzera doazen Getxostar guztiei ere. Oraingo honetan, zorionez, ez dugu kalte pertsonalik damutu behar. Halere, dagoeneko 16 pertsona hil dira sakabanaketaren erruz. Haien artean, aipatu dugun bezala, Antonia Fernández Getxostarra. Hori dela eta, Getxoko udalak dispertsio politika bertan bera usteko eskatzen du. Eta preso guztiak haien etxetik hurbilen dauden espetxetara lehenbailen ekar ditzaten eskatzen dio Espainiako gobernuari. Beraz, astero preso Getxostarrak bisitatzera joaten diren Getxoko herritarrek errepidean dauzkaten arrisku egoerak buka daitezela, sakabanak eta buka dadila aldarria bere egiteko konpromisoa hartzen du udal honek. Dispertsioa amaitu bitartean, beti ere, auzokide guztien ongizatea helburu. Koldo Iturbe. Bai, guke kasu honetan, Eusko Legebiltzarrean 2014ko ekainaren 5ean onartutako legez besteko proposamenaren
akordioaren inguruan, zeharkako zuzenketa bat egin nahi diogu EH Bilduren mozioari, aldaraziz beraiek aipatzen dituzten 3 puntu horiek, hemen aipatzen ditugun 2 hauengatik. Horrela dio zeharkako zuzenketak. Eusko Alderdi Jeltzalearen talde politikoak, EH Bildu udal taldeari, 139. puntuan dispertsio politika bertan bera eskatzearen inguruko mozioari egiten dion zeharkako zuzenketa. Lehenengo puntua, Getxoko udalak arbuiatzen du euskal presoei aplikatzen zaien sakabanaketa politika, atxilotu eta espetxeratuen tratamendurako nazioarteko gomendio eta printzipioekin bat ez datorrelako eta presoen eta zenideen giza eskubideen urraketa sorburua delako. Eta bigarrena, Getxoko udalak galdegiten dio Espainiar gobernuari euskal presoei aplikatzen dien sakabanaketa politikarekin amaitzea, horretarako lege oztoporik ez duelako, euskal presoek beraiek, euren zenideek eta euskal gizartearen gehiengoak adierazitako borondatea delako, gizalegezkoa delako eta bake eta elkarbizitza sendotzeko lagungarria delako. Eskerrik asko. Beraz, EH Bilduri dagokio esatea onartzen baldin badu zuzenketala ez? Bai. Bai, onartzen dugu. Onartuta beraz, horrela geratzen da mozioa eta jarraitzen dugu eztabaidarekin. Inork hitza hartu nahi baldin badu, xe da momentua. Beraz, bosketara pasatzen gara zuzenean. Mozioaren alde, jeltzaleak eta EH Bildu eta guk Getxo, abstentzioak, kontra, sozialistak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos. Beraz, honetzita geratzen da mozioa, eta hurrengora pasatzen gara. 140. puntuan Ciudadanos udaltaldeak aurkeztuko mozioa, San Ignacio Plaza eta Miramar kalea birgaitu eta erreparatu beharra. Santiago Sainz, zurea da hitza. Eskerrik asko, alkate jauna. Bueno. Moción del Grupo Municipal Ciudadanos para la rehabilitación. Ciudadanos udal taldeak aurkeztutako mozioa San Ignacio Plaza eta Miramar kalea birgaitu eta erreparatu beharra. Plaza horretan zein ondoan dagoen Miramar kalean bizi den, ibili den edo aparkaleko bilatu duen edozeinek daki mozio irakurri baino lehen zona horiek birgaitzeko daukaten beharra. Gure udaltaldea harrituta dago San Ignacio Plaza izenaz ezagutzen denaren egoeraz. Izan ere, arrakalaz eta altxatuz josita dago. Hona hemen, harridura horren zergatiak. Plaza udaletxetik metro askaz batzuetara kokatuta egotea, eta basagoiti etorbide preziatuarekin batera, aukera asko eskaintzen dituen, iraganbide habitatua izatea. Bestalde, Miramar kaleari dagokionez, egoera ez da asko zobea, izan ere, zoladura eta espaloiak egura txarrean eta zuloz beteta daude. Zona horien egoerak aurrez aurre egiten du talka Getxo toki turistiko bilakatzeko pretenzioekin. Jakina, getxoztarrak dira eta izango dira lehentasun guretzat, baina udalerri gisa ematen dugun irudian ere pentsatu beharra dago. Halako egoeran dauden zonak edukita besteei helarazten diegun irudi ez du guzti espero duguna denik. Udaltalde honek ikustiz beharrezkotzat jotzen du zona horietan birgaitze saneamendu eta egokitze obrak egitea. Hori guztia dela eta udaltalde honek ondorengo erabaki proposamena aurkezten du.
aipatutako plazaren egokitasunaren eta berrizatze ereduaren gaineko azterlan bat egite eta herritarren parte hartzea ahalbidetuko duen proiektu bat burutzea auzotarrek nahi duten ingurune mota ezagutze aldera proposamena jasotzeko. Bi, Miramar kaleko zoladura konpontzea, bai eta Espaloiko askotariko kalteak ere, eta 3, San Inazio plazan dagoen jolasgunea modernizatu eta egokitzea aurrentzako jolasgunean egungo ereduei jarraiki. Guk aurkeztu genuen, erregistrotik pasatu genuen orain hilabete batzuk, proposamen bat, San Inazio plazarako. Ikusirik ez dela gauzatu, edo ez dakiguan proiekturik egingo den, toki horretarako azkenean plenora ekartzea erabaki dugu, hemengo talde guztiok erabaki dezazuen ingurune hori konpontzeko beharra. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, beste norbaitek. Joseba Arregi. Arratsaldeon. Beharrak noski ezagunak dira udal zerbitzuentzat eta gainera egiten den auzoz auzo hiritarren parte hartze kanpainan aurreko legegintzaldian esan genuen hori egin beharreko lan bat zegoela eta jasota dago, ez hori bakarrik. Gobernu programan Euskadiko Ezkerra eta EAJaren arteko akordioan esaten da hitzez hitz parte hartze klabean hobetzea hainbat gune eta San Inazio parkea aipatzen da besteak beste. Hor dago gure borondatea eta gure erabakia. Ezaguna izan behar zuen zuretzat akordio hauek publikoak direlako, eta espero genuen ezagutuko zenituela Miramar kalea asfaltatzeko beharra jasota dago, eta konpondu beharreko kalen zerrena sartuta dago eta ezaguna da, eta hau esan behar da, esekuzioa eta noiz aurrekontuak erabakiko dutela, zeren bestea da esatea beharra dagoela, badakigu, baina konprometitu, aukeratu eta lehentasunak ezarri behar dira, eta hain zuzen joan den hilean eduki genuen aurrekontu eztabaida eta hiritar taldeak ez zuen emendakinik aurkeztu zentzu honetan, beraz barkatu Santi, baina galeriari begira justifikatu nahi duzu, babesa eman behar nuenean ez nion eman, eta hori esaten duan aurrekontuetan etzen jaso. Eta, bere inbertzio beharrengatik izen-abizenak eduki beharrekoa da. Era hurrengo hauteskundean, mesedez hauekin errealitate bihurtu dezazuela. Parte hartze klabean berrituak izan daitezen aipatu dituzun gune hauek. Sí, Santiago Sainz. Zuen gobernu akordioan jasota zen eukazuenez, pentsatzen nuen, alik eta azkarren egingo zenutela. Eta bestela, datozen aurrekontuetan, zure proposamena jasotzen dut, eta emendakin bat aurkeztuko dugu. Eta, espero dezagun, 2017ko aurrekontuak garaiz onartzea, garaiz onartuak izan daitezen. Bozketara batzen gara beraz, mozioaren alde, Ciudadanos Alderdi Popularra, guk etxo, abstentzioak, jeltzaleak, sozialistak eta EH Bildu, beraz honetxita geratzen da mozioa, eta hurrengora partzen gara. Azkeniko mozioa, 151 garren puntuan, Ciudadanos Taldeak aurkeztuako mozioa, Euskara ikastea eta edoretzen garen lanaldia bata bestearekin nolatan egokitu. Santiago Sainz, berriz zurea daitzen.
Moción para la conciliación del aprendizaje del euskera con la jornada laboral en la Policía Municipal de Getxo. Exposición de motivos. Entre los deberes de un ayuntamiento se encuentra uno fundamental, uno que engloba al resto y que es nada más y nada menos que su razón de ser, que es la de dar al ciudadano el mejor servicio posible, o en último caso, dar las herramientas necesarias para que el ciudadano disponga del mejor servicio posible. Entre esos servicios de los que un ayuntamiento ha de ser garante en la Comunidad Autónoma del País Vasco, se encuentra el de atender al ciudadano en cualquiera de los dos idiomas oficiales, tanto el euskera como el castellano. Artículo 5.2.a de la Ley 10/1982. Para ello ha de disponer de empleados que dominen ambas lenguas. Es más, los poderes públicos deben procurar la adecuada capacitación lingüística del personal a su servicio. Nuevamente la Ley 10/1982 y la Ley 6/1989. A pesar de todas las facilidades que brinda para que sus empleados aprendan euskera, hay un colectivo que se siente discriminado a la hora de que se le brinden dichas facilidades. Hablamos nada más y nada menos que de la Policía Municipal de Getxo. Esta moción no solo trata de hacerse eco de las reivindicaciones de la Policía Municipal, sino que también busca que se aplique la legalidad vigente, concretamente el artículo 1.6 del Decreto de Alcaldía 5.712 de 2009. Y, bueno, este grupo municipal, tras haber estudiado el artículo 3.2 del Decreto de Alcaldía, anteriormente citado, no considera que el trabajo a turno sea óbice para que los policías municipales no puedan reducir su jornada laboral por acudir a cursos de euskera fuera del horario laboral en el sentido del artículo 163 y 165 de Udalhitz y artículo 1.1.6 del citado decreto. Es por ello que este grupo municipal solicita la siguiente propuesta de acuerdo. Única propuesta de acuerdo. Hacer efectivas las normas legales vigentes con objeto de que los integrantes de la Policía Municipal de Getxo puedan ejercer su derecho al aprendizaje del euskera en las mismas condiciones que los trabajadores municipales. Previamente, momentu bat, diskutxoarekin hasiko naiz, ezta? Arkadiana, hasiko naiz defentsarekin, Bai, jarraitu dezakezu, 5 minutu dituzu. Bai. Voy a empezar. Ciudadanos etorri gara politikara injustizien kontra borrokatzera eta mundua aldatzera politika onenen bitartez. Arratsalde honetan gure ahotsa Getxoko udaltzaingoarena izango da. Haiek nahi dutena da eskubide berberak edukitzea beste funtzionariekin konparatuta. Udaltzaingoek nahi dutena da euskaraz ikasi ahal izatea getxostarrei zerbitzu hobeagoa emateko eta haien eskubide linguistikoak errespetatzeko. Eta guk zinegotzi guztiak ospatu behar izango genuke jarrera horrek. Gainera, eskubide linguistikoen deklarazio unibertsalak esaten du edonork bere herrialdean propioa den hizkuntza ikasteko eskubidea daukadala. Horrexagatik, ekarri dugu mozio honek Getxoko osoko bilkurara. Abenduaren 3an, Euskararen nazioarteko eguna ospatu genuen. Getxoko alderdiak ados jarri ginen Euskal Autonomia Erkidegoan Euskara bizi berritzea hazkunde prozesua izan dela onartzera. Eta bizan direla prozesu eredugarri horren zutabe nagusiak, hezkuntza eta helduen euskalduntzea. Egun horretan, euskarara hurbiltzeko autua egin zuten pertsonei aitormena egin nahi genien. Euskararen biziberritze prozesua etengabe elikatzen baitute pertsona horiek. Eta hori zezen omendu nahi genuena. Guztien gogoa, kemena eta alegina. Es por ello que no entendemos cómo puede hacer... Horregatik ez dakigu nola bereiztu daitezkeen udaltzainak eta beste funtzionarioak. Uste dute egoera diskriminatorio batean daudela, ez baitago inolako arrazoirik. Proporzionalitate arrazoirik. Izan ere, udaltzainak ezin dira euskara ikastera joan, beraien lan orduen barruan beste funtzionarioak bezala. Eta horrela, erabakia erabat arbitrarioa da, eta horregatik dakarkigu arazo plenora hemengo talde guztiek erabaki dezaten zer den bidezko. Horregatik eskatzen dugu kontuan eduki daitezela 3 gauza.
Número 1. Bata, txandakako langileak joan daitezela euskara ikastera lan orduen barruan. Bi, beraien plazaren goragoko perfileko ikastaroetara joan alizatea, barnetegietan edo euskaltegietan, eta zerbitzu beharren salbuespena hitz egiten denean, testuan jaso dadila motivazio nahikoa eta arrazoitua. Ate bat, ez dadila hori jaso, arrazoirik gabeko salbuespenetarako bidea irekitzen duelako eta omenaldi bat gure aldetik txandakako langile guztiei euskara ikasi nahi dutenei beraien ahaleginagatik. Eskerrik asko. Oier Iturralde. Zeharkako zuzenketa bat daukagu, aurreztako. Esker. Irakurtziari ekingo diogu? Bai, Oier. Bai. Horrela dio gure zeharkakoak. Egia da, udaltzainen egoera eta udallangileen egoera ezberdina dela euskara ikasteko aukerei dagokienez. Lehenengoen lan baldintzak, txandaka lan egiteak hain zuzen, zaildu egiten baitu ikasketa prozesua. Egia da ere, mozio honetan aipatzen den dekretua edo instrukzioa ez dagoela indarrean. Baina jakin izan dugu, langileen arteko desberdintasun eta berezitasunak gertatzen direla euskara ikasteko orduan. Ez soilik udaltzaien artean, baita gainontzeko udal langileen artean ere. Egia da ere, horrelako arazo asko konponduko liratekeela euskara eskakizunak igota, baina orain ez gara horretan zentratuko. Ezin ukatu baina, indarrean sartu berri den udal lege berriak, eskumen gehiago ematen dizkiola udalari. Beraz, akordiorako proposatu den puntu bakarra, honakoagatik ordezkatzea proposatzen dugu. Udallegeak ematen digun aukera berriei kasu eginez, euskararen normaltasunerako bidean eta langileen arteko desberdintasunak konpontzeko, euskara ikasteko langileen eskubide eta erraztasunak arautuko duen instrukzio berri bat sortzea. Udal talde guztiek eta sindikatuek osatuko luketen mahaia eratzeko, eta 2 hilabeteko epean instrukzio berria indarrean egon dadin. Bai, Ciudadanos alderiari dagokio onartzea ala ez, bideratutako zuzenketa hori. Ba, onartuta geratzen da. Parkatu? Gure partez onartu. Onartuta? Bai. Vale. Horrela geratzen da beraz nozioa, EH Bilduk aurkeztutako eta onartutako proposamenaren arabera, eta beraz horretaz eztabaidatuko dugu. Koldo Iturbe. Bai, lehenengo eta behin, eta zintzotasunez esan nahi dut, eskertu egiten dela, Ciudadanoseko ordezkariak euskararen aldeko jarrera, adierazten duen jarrera hori, ez da zuen sorreran zenukaten jarrera, euskararekiko edo beste hizkuntz batzuekiko, baina zoriontzekoa eta eskertzekoa da. Eta esan duzu moduan, eta atzo ere azaldu nizu moduan, indarrean dagoen instrukzioa, ez da zuk mozioan aipatzen duzuna. 2009-garreneko instrukzio hori, 2015-ean instrukzio berri bat onartu genuen, zati batetan aldaketa bat ezarriz eta onartuz udaltzainen eskaera. Egia da, txandaka dabilen langileari, txandaka estabilen langileen eskuide berberak ematea oso zaila dela, txandaka dabilen langilego eta kasu honetan udaltzaingoa oso zaila daukalako bateratzea euskara ikastaroetara joatea eta bere txandetkin bat egitea, oso zaila da. Halan dabe, izan genuen instrukzioaren aldaketa horretan, onartu genuen,
etxandaka dabilen udaltzain guztiek aukera izatea bere lan orduetatik kanpo euskara ikastera joatea. Eta lehen ez zeukaten aukera onartu genuen baita ere. Hau da, lan orduetan konpensatzea. Lan orduetatik kanpo egiten zituzten euskara ikastaroak, lan orduetan konpensatzea. Egun berean, eta arazorik bazegoen, lan egun horretatik kanpo. Beraz, aldaketa eman da, zailtasunak egon hor badaude, eta hori da hartu genuen erabakia bere garaian. Beti ere, zerbitzua bermatzeko asmoarekin. Eskerrik asko. Santiago Sainz. Sí. Has mencionado... Artikulu bat aipatu duzu, instrukzio bat aldatu zela, ados. Orain eztabaidatzen ari garena, eta gure mozioaren eskabidean zetorren eskubide guztiak berdintzea. Euskararen ikasketei dagokionez. Eta arrazoia daukazue bai aldatu egin dela, orain, lan ordutegian beherapen bat ezartzen zaie, beraien lan orduetatik kanpo joaten direnean, baina beraien lan orduen barruan ezin dira joan euskara ikastera beste funtzionarioak bezala. Eta hori da berdintzeko eskatzen duguna. Eta hori da zeharkakoak eskatzen duena definitzeko, beraz, orain, norantz jo nahi dugun. Euskararen ikasketari dagokionez, hori da eztabaidatzen ari garena, hori argitu behar dugu, eta uste dut bide horretan egin behar ditugula orain eztabaidak. Dekretuen eguneratzearen gaia da beste bat, igual datozen plenoetan zerbait argitu dezakegu honi dagokionez, baina berriro diot orain eztabaidatu beharrekoa da, zerkakoak dioena, eskerrik asko. Bai, sí. Oyer Iturralde, el Ayuntamiento de Getxo tiene que garantizar los derechos para el aprendizaje del euskera de sus trabajadores, tanto en la Policía Municipal como el resto de los trabajadores. Tal y como hemos dicho en más de una ocasión, el perfil lingüístico que fuera más alto garantizaría que los policías municipales o que los trabajadores municipales dieran el servicio. El proceso de euskaldunización de los trabajadores de este ayuntamiento debe facilitar la propia administración, tanto la de los policías municipales como del resto de los trabajadores. Por eso, en estos momentos, las vías y las condiciones que tienen para aprender el euskera guztien parte hartze eta ekarpenarekin. Eskerrik asko. Paola Miba, zurea da hitza. Bai, eskerrik asko. Bueno, desde guk guketik egoera langile horren egoera ezagutzen dugu eta badakigu baita ere errekurso bat jarri duela eta hilabete batean konponduta egon behartzen eta oraindik konpondu gabe dago. Horregatik funtzionario honek udalaren kontra demanda bat aurkeztu du. Horregatik galdetu nahi diogu Uriarte jaunari giza baliabideen arduradun bezala eta Iturbe jaunari euskara arduradun bezala ohikoa den alorrek erantzutik ez ematea eta horrela udalangileek errekurso hauek jarri behar izatea. Beraiek zeinatu dituzten dekretuak ez betetze alegia. Bosketara partzen gara beraz, mozioaren alde, EH Bildu Ciudadanos eta guk Getxo, mozioaren kontra, jeltzaleak eta sozialistak, eta abstentzioak Alderdi Popularra. Beraz, bertan bera geratzen da mozioa, eta pastatzen gara galde ezkeen esparrura. Zaket zinegotzeren aldetik, baldin badagoen galde ezkeren bat alkateari zuzentzeko, horrela baldin bada hoxe da momentua. Eta bestela, amaitu itzat ematen dugu osoko bilkura.
Mila esker. Zabaltzen dugu... Zabaltzen dugu osoko bilkura amaitu dago. Horrela da. Hori ez du esan nahi, osoko bilkura amaitu ondoren, beti egiten dugun moduan, badagola txanda bat auzokeei zuzenduta. Eta beti egiten dudan moduan, galdetzen dut auzokei nork nahi duen hitzartu, eta horretarako esku altzatzea eskatuko nuke, nioke. Lo decía que el pleno ha terminado, formalmente es así, pero al acabar el pleno siempre habilitamos un turno de preguntas o de ruegos dirigido al alcalde, y como hago siempre, pregunto a ver quién quiere tomar la palabra y les pediría que levante la mano a aquella persona que quiera tomar la palabra. ¿De acuerdo? Vamos a habilitar un descanso de 5 minutos y luego toman ustedes la palabra. ¿De acuerdo? 5 minutuko etenaldi bat egingo dugu eta gero zuek izango duzu hitza. Mila esker.
5 minutua pasatu indira, beraz, etorri diren auzokidei emango diogu hitza, beraz, bi pertsona altzatute eskua hitza hartzeko, beraz, hasiko gara eskumatik, nahi baduzue, eta gero, bale, konforme, bai, zure txanda beti esaten edo eskatzen dugu moduan, zeure buru aurkezten baldin baduzu, eta saldu pertsonalki etortzen baldin bazea, edo elkarte baten izenean edo, eskertuko genizueke. Arratsaldeon, bueno, yo primero... Arratsaldeon, ni gaztelaniaz hitz egingo dut, errazagoa da niretzat. Ni Etxerat elkartearen izenean mintzatuko naiz, lehen aurkeztu den mozioaren gainean, ez da onartu mozio hori, eta preso dauden familiako umeen Amaia Sinde da nire izena, eta esan bezala preso dauden pertsonen familietan umeen eskubide urraketa salatu nahi dugu. Etxerat elkartea euskal preso politikoen lagun eta familiakoak biltzen ditu, eta presoek eta beren familiartekoek jasaten dituzten eskubide urraketak salatu nahi ditugu. Hemen adierazi nahi dugu ez dugula zer ikusirik ez etarekin ez alderdi politikoekin, eta ez dugula eraginik beste norbaitek arditzaken erabakiekin. Bai, egin dezakeguna da eskatu alderdi politikoei edo beste eragilei erabaki bat hartzeko, baina hortik aurrera ez daukagu eraginik. Gaur udal hontan aurkeztu den mozio hau txertatzen da 2016an Etxerat elkarteak abiarazi duen ekimen batean. Eta hor adierazi nahi dugu umeek eta adin txikikoek euren familiarteko presoek jasaten duten urruntze politikaren ondorioak. Ekimen horren berri eman genien udalontako alderdi guztiei. Bi ekintza zituen ekimen honek, bat zehazki da, betetzea lortu ez duguna, ez da alderdi politikoek pleno hontan umeen eskubiden urraketa amaitzeko eskaeraren alde bozkatu zezale, eta ikusi dugu ez degula ez dala bete alderdi politikoen bozkak mozio hori bazter ustea ekarri baitu. Eta bada beste jarduera bat oraindik betetzeko moduan zaudetena. Hitzaldi batetara gonbidatu nahi zaituztegu umeak eta sakabanaketa Biamonteko kultura gelan izango da, laster, eta hemen psikologa batek hitz egingo du hainbat urtetan euren familiartekoak kartzelan bisitatzeko egin beharreko bide luzearen ondorioz. Umeak eta sakabanak eta hitzoiek aparte behar lukete, eta zoritxarrez ez da hala. Errealitate bat da euskal preso politikoen errealitatean. Umeak ere familiartekoak dira, eta haiek ere jasaten dute dispersio politika hau, eta hainbat urtez, hainbat belaunalderi egin dio kalte. Errealitatea tragikoa eta ukaezina da, eta umeak ez dira salbuespen. Ume horiek betirako markatuta geratzen dira. Euren garapen psikologikoa eta ikasle gisa duten garapena baldintzatzen ari da politika hau. Askotan eskolak galdu beharrean aurkitzen dira, bisita orduak eskola orduetan izaten direlako. Bestetan eskolatik atera eta atsedenik hartzeko denborarik gabe bidean jarri behar dute, eta alderantziz, bidetik etorri eta bueltan eskolara zuzenean. Presoen urruntzeak zaildu egiten du umeen
egokitzea eta euren nortasunaren garapena. Ados balin gaude oinarrizko eskubideen urrak eta ekartzen duela politika honek, geure buruari galdetu behar diogu, zergatik mantentzen da. 21. mendean, zuzenbidezko omen den estatu batean zergatik jarraitzen da aurrera politika honekin. Zergatik jarraitzen da estatuaren violentzia honekin aurrera, hainbat hildako eta zauritu eragin dituena urtetan zehar. Besteak beste udalerri hontakoak. Hainbat ahotsek esaten dute baldintza hau edo beste bete behar dute dela presoek Euskal Herriko kartzeletara hurbiltzeko. Eta nik nire buru galdetzen diot, non dago jasota hori, zein legetan? Ez dago zein legetan jasota. Presoek eskatu dute behin eta berriz hurbiltzea. Eta espetxe zaintzako epaileak ezezkoa eman die. Presoen urruntzea ohiko bizilekoetik legez kanpoko neurria da eta hala adierazi du Estrasburgoko giza eskubideen epaitegiak. Eta nire azken galdera hau da, hiritarrok zer egin dezakegu Espainiako estatuak eta hango epaileek legeak bete ditzaten, pleno honetan gertatutakoa dela eta ezinezkoa izan da mozioa aurrera ateratzea. Eta horrela argi ikusi da oraindik ere urte denbora askoan borroka egin beharko degula herri honen parte bat jasaten ari den sufrimentuarekin amaitzeko egin beharreko borrokan. Etxeratek jarraituko du presoen eta haren familien oinarrizko eskubideen urraketa salatzen. Eta jarraituko dugu beraz pleno honetara etortzen gure sufrimentuaren berri izan dezazuen. Arratsaldeon. Soy Itziar García Sarria y Itziar García Sarria naiz, Getxoko biztanlea eta langilea. Mikrofonoa mesedez? Eta ni bezala egoera txarrean dauden hainbat langileren izenean nator. todas las dependencias municipales a través de empresas subcontratadas, ya que este sistema de subcontrataciones propicia una gran falta de control, bien sobre el servicio en general, bien sobre las trabajadoras y también sobre la calidad que se les ofrece a los usuarios. Pero recurramos a ejemplos concretos que demuestren con claridad la falta de control. Adibidez zehatzak nahi ditugu, kontrol falta salatzen dugu, besteak beste hainbat langileren egoera salatu nahi genuke, erabat egoera babesgabean baitaude. Ezerk ez dio axola, ze dena enpresen eskuetan daude, garbiketaren sektorea arautzen duten enpresa horietan. Horrek langileak prekaritate egoera batetara eramaten ditu. Langileek ezin dute lanpostu egonkor bat lortu. Enpresari etzaio inporta, beren esku dago langile horiek botatzea eta iritsi berria diren beste batzuk hartzea. Egoera bidegabeak bizi ditugu. Baina zuei etzaizkizue iristen egoera horien berri etzaizuelako interesatzen. Udal honek erabaki du garbiketa zerbitzua ez kudeatzea, ez kontrolatzea, baina sektore honetan dihardugun batzuk geure buruari galdetzen diogu ez ote den udalaren ardura eta eskumena udaleko eraikinean dihardugun langileon lan baldintza duinak izatea.
Zuen ardura enpresa bati kudeak eta esleitze horretan amaitzen alda, eta lan baldintza duinak izatea bermatzea ez alda zuen ardura, hori udalaren eskumena izan behar da. Horregatik, udal honi eman nahi diogu azpikontratutako garbitzaileen egoera. Era berean, administrazioaren aldetik kontrol handiagoa eskatzen dugu, lan baldintza duinak eta kalitatezko zerbitzu bat eman ahal izateko. Mila esker. Bueno, yo primero quiero subrayar Lehenik eta behin azpimarratu. Etxeraten izenean hitzartu duenari. Creo que la situación que se ha trasladado aquí a través de tus palabras. Uste dute zure hitzen bidez hemen azaldu duzun egoera behin eta berriz eztabaidatzen ari den egoera bat dela, batez ere eta talde terroristaren jarduera amaitu zenatik. Eta Eusko Legebiltzarrean ere izan da eztabaida hori, eta hainbat egitarautan izan du isla, bai presoak bergizarteratzeko politikatan, baita espetxe politikatan zuzenbidean edo hitzeman programak adibidez. Gai nazionala da eta beraz nazio mailan landu behar da. Hemen alderdi politiko bakoitzak galdetzen du bere taldean zein den irizpide orokorra, ze uste dut hori dela egin beharrekoa, ez da, erantzuna koherentea izan behar da, kaltetua zein den begiratu gabe. Gai hau lantzen ari da, hainbat programaren bidez, eta espero dut pixkanaka euskal gizartearen normalizazio prozesu batetara joango garela, duela gutxira arte bizi izan dugun egoera hori, hau da, violentzia egoera hori normalizatzea iritsiko garela. Izan ere, hemen giza eskubideen urraketa larri, oso larriak gertatu izan dira, batez ere, izan egin daiteken urraketarik handiena bizitza eskubidearen urraketa. Seguru nago hemen gauden alderdi politiko guztiak, pertsona guztien eskubideak bermatzearen alde gaudela, ez batzuenak bakarrik, baizik eta guztienak. Eta hortik hartuta, gizarte moduan prozesu batean murgilduta gaude eta urratsak ematen ari gara, ni baditut esperantzak eta uste dut errealitate horiek guztiak jorratzeko moduko egoera batera iritsiko garela, normaltasun egoera batera iritsiko garela, espero dut. Oraindik nahiko berria da, violentzia egoera, eta uste dut, berandu baino lehen, iritsiko dela normaltasunez horrelako gaiak jorratzeko unea. Eta hitz hartu duen bigarren pertsonari buruz, lehen aldia da horrelako arazoen berri izan dudala, eta pres gaude arazoa aztertzeko. Udal egoitzari buruz ari bazara, udala ez da eskuduna, foru aldundia da eskuduna, eskudun banaketa aintzat hartuta, eta, erresidentzia kalitate maila altuak ditu, erabiltzaileek hala aitortzen dute, eta langileen eskubidei dagokionez, batez ere udal aurrekontutik aurrekontuaren mende daudenak. Prestar esos servicios, pues nos debemos lógicamente a la legislación. Guk indarrean dagoen legea bete beharrean gaude, eta noski sektoreko hitzarmen hori bete dadin,
begiratuko dugu. Enpresa kontratazioari dagokionez, udala haratago joaten da, saiatzen ari gara sektoreko hitzarmenak betetzen diren egiaztatzen, ezta? Eta ez baldin bada betetzen, besteetan egin dugun bezala, neurriak hartuko ditugu, baina hortik aurrera nire atea zabalik dago eta zinegotziaren ateak ere bai. Mila esker.